zuek! Berotu! Ze begiratzen ari zareten nondik heldu diren? Nondik heldu diren Arbartetik! Eta, hasi bako zake berotzen! Orain Arbarteko eskolatik pasten nahi dire. Bueno, eta zuk noraino egin baruze korrika? Oraino. Pues txikiekin bar dugu farmazireño, koiskorrekin bar dute, elizaraino eta hundien oraino. Aldu gelditu bitokietan. Edo gangoitiraino. Edo ere gelditzen algara estela iglesia. Orduan badituzu bi aukera gelditzeko. Bai. Eta zuek ze berotu duzu haunitz edo nola? Bai. Kontatu, zuek nongo gazate? Ze eskolatik? Oronozkoak. Ononozko eskolakoak. Bai. Eta zenbat haur zaudete eskolan, haunitz? 36. 26. Taldeko eskorra zarete. Denak euskararen alde, hemen. Bai, egun ederra duze gaur. Ongi pasatzeko asmoakin. Eta kontatu, irakasleak kontatu. Eta gero zer egin baruze, bestaguna edo denok, gero denak... Gero denak eskolara. Aitzinetik bai egon garela prestatzen. Bai. Eta orai ja ingo dugu azken alegina, laizterka batean. Eta gero urte guztien zehar, egun ere euskera solasian. Ez dala maia? Eta zu nortzara? Alai! Egin baruzu korrika honez, bira ze pollita horpegia zein margotu dizu horpegi hori? Amatxok. Amatxo, arraiozu oso ongi margotzen duela. Amatxo torri da? Bai, non duzu Amatxo, non da? Hemen, jolin, Amatxo dugu artista malabarista. Bai, bueno. Aleginetan, ez? Merezizun. Bai, baina ze pollita. Eta Amatxo noraino egin behar du korrika? Amatxo kalaiekin farmaziraino ingo dugu. Baduzu errekta pollita hemendik araraino, Eta gero, korrika eginta gero gozatzera? Bai, dugu gozari goxua motxilan gaur, ez da? Jo, ze egun pollita pasa behar duzuen. Eta bihar berriz ere euskeraz denak. Disfrutatu eta ongi pasagunaz, bai amatxoak eta bai aurrak, bai! Dengang! Aio! Aio! Euskararen alde. Egunon, oronoz, egunon, heldu da korrika, heldu da 24. korrika baztanera aurten ere. Eta lekukoarekin oronoztarrak, Eskermile, Bertizarana, Eskermile Malerreka, lekuko aldaketa. Euskara eskutik eskura. Tipi-tapa, tipi-tapa. Tipi-tapa, tipi-tapa. Haupa oronoztarra, gogotxu sartu dire indartxu. Oronozen ere. Oronozen ere. Euskararen alde gotetik euskaraz egitera. Oronozen ere euskaraz. Oronozen ere. Tipi-tapa, tipi-tapa. Tipi-tapa, tipi-tapa. Haupa zue, goiti lekukoa, goiti. Hortxe dago euskararen mezue, atarratzetik Bilborako bidean. Baztanen egoren da ondoko laburduetan. Eta zuek norzate, oronozko eskolakoak? Eta gaur ez dago klasek edo nola? Gaur libre, gaur korrika. Eta gero akitu eta korrika kustera, telebistan. Jipi-japa, jipi-japa. Jipi-japa, jipi-japa. Oronozen ere. Oronozen ere. Haupa zuen. Azteien neketan zekune korrikan gibeletik. Jipi-japa, jipi-japa. Jipi-japa, jipi-japa. Haupa oronoz. Eta alkatea ez dugu hemen edo nola? Falta zaiku? Gaur lehortuz bihar ere gaude blai. Gazteon eskutik ez bada nola bestela. Loratzeko banaka ez bagara gai. Haupa oronozko eskola, oronozko txikiek bada etorkizun herrien. Gure bizitzeko orain duten merezia. Apurtuak zolotu. Oronozkoak eta jasi dire bertze herrietakoak ere agertzen. Hortxe alkatea. Bueno, badugu baztanen ohitura xar bat korriketan eta segitu behar dugu aurten ere. Beti alkateai, herri bakotxeko alkateai, solas bat edo bertze bazten diogu eta horretxe de harrapatu duen dagoen alkatea. Prestatu solasak, gaizka. Zergatik onartu
jolaztea da importantuna, eta oroitu gara lasterka egitea egun hauetan, baina baita ere egun hauek pastute gero, euskara egunerokotasunean lasterka, oinez eta bizitzea. Opa, Orono! Opa, txalo bero! Jipi txapa, jipi txapa! Jipi txapa, jipi txapa! Oronozen ere! Oronozen ere! Jipi txapa, jipi txapa! Jipi txapa, jipi txapa! Azte tropa Oronozen bildu zaikune. Oronozen eta Malerrekakoak ere hemen egonen dira oinik, ez? Bada Malerrekakoak hemen oinik? Bat ere. Oronozen ere! Oronozen ere! Apa zuen! Jaik errepide dira aintzira noa, pausoz pauso. Eta hemen mona pixkot publikoan lasterka iten nahi den jendeak usit eta hola bertze txalo bero bat eskatu nahi datzen, bere burua eskaldundu den jende horrendako, hemen dugu adibidez Oronozeko Rut, bere burua euskaldundu zuena gurekin euskaltegin dola urte batzuk. Txalo bero bat Ruten dako! Holako jendea behar dugu euskaldunen mundu detortzen dena eta gero bere bizi euskaraz iten duena, hau pazue. Jipi txapa, jipi txapa! Jipi txapa, jipi txapa! Hau pazue! Mantxo, osatu zuen kilometroak. Eta zer dira lepoko laranja horiek? Eskolako lepokoak? Guazin, mantxo, bastanen goiti. Bastan errekan goiti. Jipi txapa, jipi txapa! Jipi txapa, jipi txapa! Badaie, hizkuntza baten alde munduen iten den ekimenik handiena bastanen goiti. Ez da, hizkuntza baten alde, hau baino gauza handiagoa munduen iten denik. Eta nork eta guk iten dugu euskaldunok. Egunon, kuadrilla! Zein da gaurko zuen ekintza, kontatu pixke. Zer egin baruz, zertarako gaude hemen? Bueno, badugu kilometro bat hemen. Bai? Nora, entorretorri burrildu gehiago. Noraino duzu? Askapeko arrobiraino. Eta, zen bat zuela izterka edo... Ez, gu gaude lanean, da gure lankide gehienak hortxe daude pres korrika iteko. Baina gu kamionakin joango gara. Gibeletik? Bai. Oze pollitak eta patuko dituzue sirenak eta dena? Bai. Tope. Eta hori lekusiko da, hemen ere lanean ari garela, ez? Hori da. Eta baditugula zuen presentzia. Hoxe, Orduan guk egin behar duguna orain da, zue lankideak ikusi eta bere jeierle karrizketa batekin. Hori da. Ongi pasa eta fitegoen gara, bai? Mila esker. Aio! Haupa zuitzaileak! Txalo bero bat hauei ere! Haze momentu kigarriek! Jipi txapa, jipi txapa! Jipi txapa, jipi txapa! Haupa Oronoztarrak! Lekupan laketa iztente, Oronozko herriek utziko du, Eskermile Oronozko herriei, urtero bezala hortxe goteagatik, korrika laguntzen, korrika egiten, euskara babesten, eta orai, iztente, Oronozko suintzaileak izan ditugu. Orain eskolara zuek edo nola, edo gaur libre. Gaur eskatu irakaslei libre. Hemen ditugu Baztango suhiltzaileak. Blanka argazki atratzen, bukatu utzi behar diogu, bukatu arte, bai?
Eba, egunon, kontatu pixke, zuek zer duzu hemengo kilometroa Oronozetik, bai? Oronozetik noraino? Eta tokatu zaigo eramatea, bai. Baina konten? Konten, bai, noski. Begira, ze kuadrilla polita, dena lankideak zaten? Nola barkatu? Denak lankideak. Bai. Hemen zaudete denak lankideak. Denak hemen Oronozen egiten dugu lan. Bai? Azute garaian batzuk, etorri direla azute garaian. Zuen laguntzera, zuekin egotera. Hori da. Arraz pollita, Beniko izaltzeko gurekin. Gaina oso forman egonen zarete. Bai, horrela ibili behar. Gimnasioan egon beroketak egiten eta... Bai. Pentsatzen dut, etorri baino lehenago, aski ongi gozaldu izanen duzuela. Ez, geroxago. Geroxago. Bai. Eta hau zein da? Korrika gutxina egiten duena da gozaria prestatzen duena? Edo nola egiten duzu? Edo prest utzi duzu? Prestatuko dugu, bai behin bukatuta gure tartea, joango gara prestatzera. Eta haiek ez dakin ora iritsiko diren, baina poliki-poliki azalduko dira eta hartuko dute bazkaria. Elegante, eta guretzat ere izanen duzu, gu bukatu orduko? Ba, etortzen bazarete, bai. Gu saiatuko gara. Zogarramurdin bukatu eta zuen gana hurbilduko gara. Primeran. Eginen duzu egozea. Saiatuko gara, ongi pasaguna, eta disfrutatu honitz bai. Esker mila honitze, gero arte. Eta lekuko aldaketa, erran bezala. Oronozko herriek utzi eta Oronozko suhiltzaileak hartu. Hauko Oronozko suhiltzaileak esker mile korrikara urbiltzeagatik beti bezala. Zuek ere mitikoak, beti bezala hortxe oten zate. Jipi japa! Jipi japa! Hauko Oronozko suhiltzaileak, zuekin seguro gaude, Zuekin baztango bazterrak segur dire, eta euskara ere bai. Jipi japa! Jipi japa! Kolako suhiltzaileekin egutegi bat edo atrabarko duzu, ez? Baina, arropa gutixagokin. Opa zuek! Eskutik eskura hori ere bagara. Sorgin baten azken kanta itoizko kaletan. Zer euskara berez bagara. Jipi japa! Suhiltzaileak ere! Suhiltzaileak ere! Junkeraren fandango berri bat bezala, iraia berri bat Aupa Beñat! Azte tropa elkartu zaten hemen Oronozen goiti. Txakurta guzti. Zuek sasoiko egonen zate, ez doike? Larruzera ikitako milaka pertsona, tajlatik gazara, hor da gure gogoa. Hauen sasoia, suhiltzaile hauen sasoia. Jipi japa! Haupa zuek! Maitasun eskutiz baten bide luzea, Siberutik mende baldera. Junkeraren fandango berri bat bezala, bidaia berri baten bila. Korrika, arrandoaren egaldia lumadi berriaz. Lau buru bat gato batean baino euskara gara. Ilargirik gabe Opa Oronozeko suhiltzaileak! Gaur zer libre hartu duzu denek edo? Maitasun eskutiz baten Gero lanera buelta. Siberutikan mende baldera. Jipi japa! Jipi japa! Oronozen ere!
japa, jipi japa! Jipi japa, jipi japa! Apa zuek? Ez dut inoiz uka. Bueno, eta orai Oronozko kantari baten kantue. Ez dakit hemen didabilen lasterka edo ez, baina ez bali dago igual hemen YouTubeen zuzenean kusten nahiko da, orduen agur bat olaiai. Inoiz Zuitzaileen agur bat. duko nor zen hain gerutzan ninduena. Eta ja ondokoan gitarrakin animatzen den berriz korrikara. Ostatu baten xokoetan denetatik ikusten hazia Aukeratu ahal izango banu xutia. Haupa zuitzaileak, haupa Josu! Goitilekukoa! Zuek zeu, txondoraino edo nola? Aize! Edo lasai, ritmo tranquila, lasai. Furgoneta ez da eskapatuko. Guazin, haupa zuek! Gora Oronoz Euskalduna! Eta zuek nondik heldu zarete? Kanpesutik. Bira, ze pollita! Kanpesutik gauean eta gaurrona etorri gara. Eta gaur etorri zarte uneraino! Bai. Eta mendialdetik bastanera. Eta nolatan aukeratu duzu bastan? Bueno, jai eguna daukagu, ikusi dugu bilbidea eta animatu gara. Zoru zue, bestaan gaur? Festa gaur. Bestaan, baina zuek hartu duzu edo? Bale. Eguna gurea. Jo, pues, postenez gure baiara aukeratzia. Bai. Ongi pasa, disfrutatu, Bale. Egunon, hemen dugu anizko herria, baina zeinek hartuko dugu lekukua? Lekukoa nor dugu lekukoa, bai, lekukoa. Bale, lekukoa zeinek hartuko du. Hemen dugu. Bueno, Eider, torri nata, zuk ere lekuko hartu behar duzu? Bai, Bueno, eta zer sortarazten duzu? Zer nola zaude, nerviostue konten? nerviostu eta konten biek. Bai, eta hemendik torri zate kotxean pentsatut edo beroketak egiten? Kotxean. Kotxean. Eta gero eskolara edo gozaltzara goxo-goxo? Zerraten dute gurasuak? Eskolara. Eskolara hori alibaritzute? Eskolako kilometro aitera. Jo, gaur duzu egun borobila. Ze konten? Ongi pasata disfrutatu pila bat, eta zu zer diozu, zu ere konten, ez? Bai, nire nerviostu, bai, urtiak pasten dire, baina nerviak ez dira aldatze, bai. Baina ze goza pollita, Bai, arras, Denak hemen, bai. erdikoak denak elkar. Gainera, kuadrileko ozkorrak juntetu gara, pentsatzen ginen igual tenorian gatik eta gutixago, baina, bueno, okek eskolatik alin dute, eta orden bagara kuadrillo pollite, bai. Baina irakasleak ere gustora, ez? Gaur libre. Denak elkar eta herriakin lekuko eramatera pena merezi du. Bai, merezidu, bai. Eta zer egin baruzue, gero eskolaraino lasterka, edo kotxe hartu eta mendik abiatuta... Nik gero 100 kilometroa eginta gero alduten guzti, eta zuk uste dut kotxean, ez? Bai. Kotxean. Bueno, ea gero ikusten garen eskolako kilometroan, bai? Bai. Ongi pasa, Bai, esker mila honik. Venga, gura, jo. Nola ba? Eta lekuko aldaketa heldu zaiku. Oronozetik, Oronozko zuiltzaiak eskermile. Eta hauen nonbatugu. Haupa Berrueta, ongi etorri korrikara. Eskermile bertze behin ere, korrikan parte izateagatik. Korrikan kilometro hartzeagatik, gora Berrueta. Berruetan ere! Berruetan ere! Berruetan ere! Noike Berruetan euskaraz da. Haupa zu, goiti lekuko aneska. Berretar guzti etorri zate edo? Gehiezkoena bai? Gaur Berrueta eta aniztun segelitu diren aski. Haupa jaua. Haupa. Jipi japa, jipi japa! Venga, segituko dugu kantuekin pixket. Venga, dena beiti.
Beiti, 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 kantu egiten arte beiti eta gero animeleko saltoa, nik erran dut bapi iru. Beiti, kantu ez altzen zuen. Hora, goiti! Ope! Hapa zuen! Iki ere pastean liozuen lekukoa, Euskara naia pastuko diozue horren korrikana ere. Hapa! Jipi japa, jipi japa! Jipi japa, jipi japa! Kasu favorez hartu eskuineko aldera. Trafikoaren dago doike eta kotxeak egiteko kontrako nolabidea. Berruetan ere! Berruetan ere! Nahi baduzu desbideratu eta berruetara segitu ere, Gainera. Asier naski neketan dabilela, makurtu dago. Opa, eta alkateak inez gara solastu hor dago alkatea, non bai? Kusi dut, baina non dago alkatea? Zartzean kusi dut eta orai falta da. Horantxe. Bueno, herrietako alkatek, hola, beti txantzia bat iten dute eta hemen txegon baiz dago, alkatea, hemen txegon. Txekos, berretako alkatea, zuekin. Atomo agardia, dela esaten delaek, publizitatiak, irraiatzen gaituelaek, konpartitzea, delitua delaek, legeak zuzen bidea, tapikatzen duelaek, ez alda, legitimoa, izatea, ilegala, ez alda, legitimoa, izatea, ilegala. Apa, Carlos, ez da haitu baina, bueno, bota du bere. Jipi japa, jipi japa! Apa, berrueta! Noiz baiti marko dugu berruetan korrika azmenta bat edo ze. Badalekuik edo nola. Belaien batian edo aparkatu eta... Apa zuen. Eta orai, pasaburuan segituko dugu. Berruetatik. Hau ez herrire zigekoak edo nongoa dira hauen. Ze guapona dela alkatia. Hala da, bai, aurten dut. Ikusten da, bai, errexea da aurkitzarran, zen guapona, Iñaki. Bai, da. Zer moduz, nora zaude nervioztuek, konten? Konten. Bai. Nervio pixketera bai, baina konten bai. Jo, aniztetik jende honez horri zaizu. Bai, herri txiki gara, baina... Bai, baina herri txiki izateko ikusten da... Oio, 30 lagun gara, bai. Elkar, ez? Elkarri antolizatela. Bai. Ez da ordu gorena, lan egun, aziertea, baina, bueno, jende honitzen libre hartu du, aurrek ere ez dire eskolaragan, eta, bueno, pues... Ze pollita, denak hemen. Eta gurasoak zerten dute aurrak hemen egon eta konten bereik ere, ez? Gaur libre hartzeko egune da, gaur dena justifikutu dago gaur. Zein duzu gero, elkartzen zate denago saltzera edo bakotxa bere? Ez, bakotxa beraldera, gaindire segiduan institutua hortxe dute, pixketan zintxago, eta gaindire eskolara, eta bakotxak alden manean. Oiek ere bakote bertze kilometroa ez, beraiena? Bai, naski bai, batzu baute, gero gartzaini ez da izan baute, baina bai, eskolako kilometroa eta baute... Eta zuzen baduzu lekuko hartu, kilometroa eta gero? Eta gero segitiko dugu, aldugun, gero atxaldeko turno dut, eta bueno, pues... Ai, ama. Bueno, goiza probestu. Bai. Disfrutatu eta ikusi izatela, urtean zehar egiten duzuen lana, ez? Elkartasun horretan, hemen ere dena gustora. Bestagunak ere disfrutatu behar direla. Bai, gaur egutako beste egun beda, eta horren, aprobetxatu behar dugu. Ongi pasa, bai? Azker mila. Venga, gur! Hauek zigekoak aldire.
Eta basagurua markatu, Berroetatik Anizera, ongietorri Aniz korrikara, Jipi Japa! Jipi Japa! Anizen ere! Aupa Tania, lekukoakin, bere buru euskalduntzen ari den pertsona bat, Anizen, txalo bero bat beretako! Aupa Tania! Jende guztien beharra dugu, euskaldunok, denak dira ongietorriek. Hizkuntzaren malabarista gara. Herri honen ilusionista. Gaut egun, furgonetatik ibeletik ibiltzen garen ero kuadrilla. Zero politek euskaldunok. Jipi Japa! Anizen ere! Optimistak, jaiotzetik ilusionistak, bideratera gara, korrikatera gara, herriz herrigaroko gara. Eta Aniz Berroeta bezala, herri eredugarri hortan, euskaran transmisioan euskaran lekukoa batetik bertzera pasten diozuelako, egunero eta euskaraz bizi den herri bedelako berke. Txalo bero bat Aniztar guztiendako, hau pasue! Korrika bada nola baitere, euskalduna gure buru egiten dugun opari txiki bet. Urtean zehar nola, aurrezketan bidea ez da erresa izteten euskaldunondako, baina ameka egun hauetan pizkat hartzen dugu guretako eta gure buruei txalo ikiare komenide batzuten. Bat izan bat, egin bat, batzuk eta batik bat. Jipi Japa! Bat eta batzuk gara ona. Jipi Japa! Elduen urtean eskatuako du Aniztik basteko. Alkimistak, ofizioz ilusionistak, bideratera gara, korrikatera gara, herriz herrigaroko gara. Goxo. Bueno, eta orain alkateak lekuko utzi duela mikrofonoa pastuko dio. Aintzineko bi alkateak errandu debera. Fuerte hasi dugu korrika bastan. Jipi Japa! Aupa, gora Aniz! Kompromiso ezaren ideala, ez da beti herria. Aupa baitare, goiti lekukoa, goiti! Aupa zu! Badala, bai, orgasmo zazala, asetzeri den bezala, hitzez ere, asetu behar genuen jada. Zain dagoenaren damua, ez jakintasuna amua. Bueno, orain, Aniz eta Berroetan launitzen erretzineko lerroetan baitireola basaburuko, bazterretan patzeko argazki moi betiteko, ginen dugu saltotxo bat, bale, orduen, bat bita hiru erranta gero, itxaze, aldik eta salto eka hundiena, alduzuen gineena, bale? Venga, bat, bita hiru! Aupa, gora zuen! Aupa basaburu euskaldune! Guazi! Bastango errepidetan goiti! Euskararen uoldea! Aupa, aupa zien! Beste dioten guztiari, egon zera beti añadi. Aztuzko ginen hori, eta entzun ongi. Ardura zorbait Jipi Japa! Epeldu dizunari. Jipi Japa! Azepena, ez da bihurtu Oronostarrak zitekena. retintuz ezkigu, Ez
naizelako aurrena, pena, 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 dena, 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 pena dena da dena izan nahi eta isiltzen zenuela dena. Egia zaintza denez, zalantzan eta plazerean, egia zaintza denez, zalantzan eta plazerean, itzala baldintza, aioia eman batean, ez duzu lekurik nire bidean. Kasuman kamionakin, sartu bizket eskuineko aldera favore. Ongetorriko dekara. Gelditzen ez den zugia, Tarratxetik Bilboraino. Orain anizen ez, baina bueno, anistarrek lekuko daifin. Hemen dibi urtera anizen. Joan, herrien saltu eta bueltezka dena baitu. Hemen dibi urtera. Jipi japa! Eskermile aniz. Segi gurekin lasterka. Eta orai, anizko ekutzi. Eta arraio zara kendu dira, ez dara? Bandu erdien, lekuko erdien, holaxe. Bueno, eta Arraiozko lehendabiziko kilometro hau, Guraso elkarteak eta Arraiozko herrienu. Julen, egunon, kusten datzut lantaran izatela zuek ere gu bezala? Bai, hori da, bueno, txandak egin gara, Guain lankidea tokatu zaio eta guain ni libre, bai. Eta zuzurtan hasi zara? Bueno, orain ja libre, ja bukatu duzu. Ez, bukatu, ez du bukatu, ez. Gu hasi, emisioa 5:04 hasi gara. Osa, zuek batu dituzue? Sartu da eskualdian, orduan, bueno, bi lankide endarrazara hurbilduko gara, bertze batzuk estudian gelditu dire, hola banatu dugu. Eta bai, goiziko 5:04 hortxe gabiltza, bai. Jo, elegante hemen denak euskararen alde, lantalan, eguraldia dugu gure alde, guere endarrazan hasi gara, eta bentsatzen dut gu bezala Zugarramurdiraino, Julen. Bai, bueno, Zugarramurdira, ezagite, benta berrueten, uste dela azkeneko kilometro arte, eskualdiko kilometro guztiak. Beraz zein ongi, elkarlanean denak, eta denak korrikaren alde. Oia, egun luzia, baina, bueno, egun ederratei da, ez du kejarikan, lan horutan, azetarte, eta, bueno, ongi. Bai, ongi. Ardu egokia, jendia ikusten da idera erantzuten. Ba, ez dela gutxi. Eta, bueno, ja... Eta besta giro pollito honetan? Hori da. Pues urrengo kilometroan elkarriko zuko dugu, Julen? Bai, bota bortzekoa. Julen? Kilometro gozi, orduan... Urrengoan elkarregoan gara. Venga, Julen, gero arte aio. Bueno, guzi behar dugu hemen barna nortzu ditugun. Arraiozko herrikoak, lekukoa biretu behar dugu, egunon, zer moduz? Ez? Nor dugu hemen lekukoa egunon? Lekukoa garen bila gaude, hemen lekukoa hemendik, bai? Egunon, lekukoa zeinek hartuko dugu, kontatu pixket. Hartu behar dute oinatzek eta aimarrek, eta lekukoa, eta gero hartu behar dute zunaroa, eta naroa aixarekin. Eta gero gexanek eta egoiek hartuko dute. Gaur baduzu banaketa ederra, nik kontatu ditut 6. Bai, 6. Eta antolatuko zarete? Bai. Edo norbait lekuko hartu eta ez du utziko? Ez, hombre, paseka egongo gara. Eta horretarako ensaiatu duzue? Bai. Eta zuk ere lekuko hartu behar duzu? Bai. Zu zein garrena, 4., 6., 5.? Azkenekoa, bueno, errexena. Ez ziren konfunditzen eta denboran ematen datzuten. Bai. Eta horpegia zein emargotu duzuen pollita? Nire pinturako irakaslea. Baduzu pinturako irakaslea, zuk ere baduzu? Zuk ere lekuko hartu behar duzu? Ni ez. Zuk ere zure zizutakatu aurten? Ez. Akaso hemendik 2 urtetara? Bai. Eta zuek zen nola zaudete konten gainera eskola gabe orain, inorek entzuten ez digula? Kontatu eskolari gabe primeran. Bai. Hau, egunero balin bazen hobekigo. Bai. Eta hau eta gero zein baduzu, eskapo?
Badugu lunch bat. Jo, nor da irakaslea, kontatu, nor da irakaslea? Ni nire lagun batekin. Enara, Miguel, etorri nat, kontatu baduzera zu muletakin ta dena torri zara. Bueno, ikasle baten muleta da, bai. Zein du korrika sobera, igual azota ere negu eta iruñen akaso, hainbertzeko jendekin tropezu. Bai, a ber, korrika iten aldu, baina, bueno, behar du laguntza pixket. Atzera, zuria muleta? Ez, oinatzena da, bai, orden ere behar du lekukoa, eta bi muletekin trabado, bai, orden bat ere behar dut nik, eta bertzia. Bueno, erran digute hemen, gero baduzela luntxa. Erran duzu, Bai, badugu luntxa, eta bai. zein prestatu du? Guraso elkartekoak edo? Ez, irakasleak egin dugu, bai. Bai, irakasleak egin dugu, eta bueno, gero pixke bat ospatzeko eskolan ere bai, gaur egun berezi izanen da. Eta gurasoak ere laguntzen aitu dire, orden guraso laguntzailek ere izanen dute Orduan, kontatu, gaur irakasleak besta, gurasoa bestak eta aurrak besta. Dene besta, hombre, olako egun bat, ez da, egunero bizitzen, bai. Pues disfrutatu haunitz heldu dela korrika, hemendik aitzen dela, agur, aio! Arraiozko eskolako ikasleak, arraiozko aurrek lekukoakin. Haupa zuek, gora arraioz, gora arraioz euskaldunen. Jipi japa, jipi japa! Jipi japa, jipi japa! Arraiozen ere! Arraiozen ere! Haupa arraioz! Eta arraioztarren artean hortxe, hainbat aurpegi zauta, bertze, batzordetan, gurekin ibili den Xabi, arraiozen hola pixket, korrika mugitzen, bastane korrika mugitzen, txalo bero bat Xabi indako hortxe dagoela. Haupa Xabi! Haupa zu! Muletak eta dena lasterka. Ez da minik, Korrikan ez da minik. Euskal Herri guztia zuei behire orantxe, arraioztarrak. Kamera horren bitarten. Bideoak eta argazkiak badaude korrikako webgunean, gozatu momentu alduzela. Jipi japa, jipi japa! Jipi japa, jipi japa! Arraiozen ere! Arraiozen ere! Gaur zez, eskola piper edo nola? Ez da eskola gaur? Eskola bada, baina gambiarrik ez dormia. Irakasleak hemen daude, orduan, tranqui. Lekuko entzinera, hola xen, arrazoki. Okin eska, petoak eskolan dituzue, arrazko egiten, hau parraio. Jipi japa, jipi japa! Jipi japa, jipi japa! Eta bueno, laugarren herri ebaztan eta laugarren alkatia hemen dugu, laugarren herriko alkatia, orduan. Hitz bentzuk enduko dizko berai ere, hortxe gusten du. Hasi pentsatzen, ari. Ez disimulandu aritz, bandera horrekin, zure gana nahi horretxe. Jipi japa, jipi japa! Haupa arraioztarrak! Gozatu zuen herrien, korrika pasteaz. Ibertze jendez gara kabituko ere igual hemen. Tranquil, por donde estás capaz. Goxe hortxoak. Jipi japa, jipi japa! Jipi japa, jipi japa! Arraiozen gauden, Arizia elkarteak eta arraiozko gazteak, egunon, zein ekartu behar du lekukoa? Hemen zein ekartu behar du lekukoa? Handik aldura... Ba, ikusi dugu, eta? Beraien artean ingute lekuko aldatu. Osa, lekukoan eta zuek hemen esperuan. Bale, eta kontatu, noraino egin behar duzu zuek? Ba, gu ostaturaino joango gara, zubia pasata, eta hor herriko amonak elkartuko dira, eta kilometroa, bueno, iaia kilometroa bukatuko dugu, bukaeran gazte elkartuko dute kilometroa. Bale, orduan zozate eskolatik heldu direnekin bereikin elkartu eta aldatu. Boz, hemen nire talde derraza dute, han talde polita eta hemen ere bai. Badak ez zen bar dugun, gu bagazteran amonei elkarrezeta bat egitera. Bai! Venga, gero arte! Aio! Apa, arraioztar gehiago! Ongi etorri korrikara, ongi etorri euskarara!
mantxo, lekukoare mantxo, tranquil, ez dago pixka. Gero, txondon beti rekuperatuko dugu denbora. Bueno, eta banai arraizko alkatean gana, beste kontatzen da. Ikusten dugu hemen ere lekuko hartuko duzuela, barkatu, egunon, eta zuek lekuko hartuko duzu orain? Bai, hartuko dugu bai. Hemen Arraiozko gaztien izenean eta Aristi elkartean izenean. Eta konten nervioak nola zaude? Arras konten. Nervioak beti sartzen dire, korrikak azkenean mugitzen datzu beti. Eta hola esan, goizan ere ibili gara bera aldian. Jolin, osea, zuek goiz-goizetik jazaudete hemen, berako izan entzen beroketa, ez? Oide, beran beroketa, kilometro erdi indugu. Bai, eta Arraiozen da egizkoa. Oide. Eta noraino duzu intentzioa egiteko? Pues hemen inbarra dut bakarrik kilometro bat, gero mugitu barra duguleko txondo aldera. Gaur duzu egun kompletu, alde batetik bertzeraz. Noiz, zortan hasi zara, goizoko zer dutan? Pues eki gara lauterdi bortzak aldian, eta beran ginoen 6 kilometroa. Bai, orain hemen, eta gero txondon. Gero txondon. Pues orduan txondon berriz elkarriko zeko dugu. Bai, behin ongi pasaguna. Aio. Arokiarekin egin dugun bezala, zen ere, herriak izan egin duak esan nizun, etzinela da mutuko plaza hartan, zerbeza biliztu. Oiukatu iso sentitu herriak behar gaitu. Aroztegiarekin egin dugun bezala, erdizen ere, herriak izanen du azken hitza, euskara oinarri, mezu sendu eta garbi bat mundu guztiari, baztan ez dago salgai, gora baztan eta gora korrika. Etzinela da mutuko. Aparit! Apa, intzinera lekukoa, lekuko aldaketa. Apa, lekukoa goitik, gora zue, gora euskara. Eta gora Arraioztarra. Berriz aipatuko dut, Arraiozko 2 kilometro hauen erosleak zein direk. Arraiozko herrie, gazteak, guraso elkartea eta Aristi elkartea. Eskermile, lau eroslei Arraioz bezalako herri bati, 2 kilometro erosin parte hartzen dute urtero. Gozatu zuen momentu egoiti lekukoa, eta goiti bihotza eta goiti euskara. Tipi-tapa! Tipi-tapa! Apa Arraioz! Tantaka orain zer ausartuko gara uda hontan. Apa Xabi, goiti lekukoa. Xabi, ekide hoia, mentxe korrikan laguntzen urtero bezala. Aupa zu. Eskermile iten duzu lanagatik, aupa zu. Egunerokoan korrikakin eta korrikaz kanpo deke urteko 78 egunetan eskola transmititzen, euskara solasten. Aupa zu, jipi-japa!
kilometro. Erran bezala lau talde 2 kilometroa guraso elkartia, herri hegaztiak eta ariztia elkartia. Jipi japa, jipi japa! Jipi japa, jipi japa! Aupa Raioztarrak! Gaur ze denek lanien libre eskatu duzu edo? Hola, hola. Bueno, jubiletu batzuk ere badire hor, jubilatu batzuk. Baina bai, jende hauniz dago hemen, jende haunitzek libre eskatu, Korrika egun izan beharko litzateke baztango egun librea edo, baztango besta. Heldu dira! Heldu dira, Raioztarrak! Euskal Herria, hauek dira Raioztarrak lekukoekin, arraioz euskaldunek. Hortxe kamara bertzalean egonen dire pilaka batzuk persona, zoi begio den zoritxe. Eta ez ez dut buru abzuztuta da. Arraiozko karriek dugu bizka. Haupa zuek. Jipi japa, jipi japa! Ez da hitzen, nekatu zate denora. Jipi japa, jipi japa! Bai. Zuirenzle optimistak, jaiotzetik ilusionistak, bidera atera gara, korrika atera gara, herriz herri garoko gara. Jipi japa, jipi japa! Gure kontorsionistak, jipi japa, jipi japa! Eskapistak, hori behan ilusionistak, bidera atera gara, mundura atera gara, herriz herri garoko gara. Bat, izan bat, egin bat, sartu pixkete eskuinetara favorez, etxeak eldureko preparetik, bat eta bat zimara favorez, euskara bat mundu. Bakirrak da alkimistak, ofizioz ilusionistak, bidera atera gara, korrika atera gara, herriz herri garoko gara. Kotxeak heldu dire bertzaletik. Jipi japa, jipi japa! Arraiozen ere! Arraiozen ere! Euskaran alde eta euskaraz arraiozen deke. Euskaraz atelako. Bertze gauz batzun artean deke. Bihotzaren ilusionistak, bidera atera gara, herriz herri biriko gara. Izan bat, egin bat, eki hoi petoi eta kilometrontako. Zein baruzu, irurogeta batzen dira dut amistotzea. Aizu, hori tamartu. Matxo bat. Jipi japa, jipi japa! Jipi japa, jipi japa! Haupa Raioz! Eta Raioztik, mantxo irurita aldera. Oia, ez dakit, Arraiozko iruritako lurrek iten diren, baina... Ez gara hasiko... Errendu gora, Arraiozkoa dira eta kitxo. Norbaite reklamatu behar badu, bueno. Jipi japa, jipi japa! Haupa Raioz! Zuen gibeleko aldean zemaien helduen lasterkak uskoa. Zakasi gibeleko aldeak usten ere. Kotxe batzuk gibelartan. Arraioztar kuadrilla ederra hemen, haintzineko lerroetan. Pankartak gindazin txiki horien nongo dira. Arraiozkoak ere bai? Arraiozkoa zate? Bai. Bada etorkizuna, bada Arraioztar ere. Kanada, iritsi da, Durango da, iritsi da. Dantzagaua, Dantzagaua, Euskal Jatxenek. Vale, eta Arraiozko kilometroak itu baino fitio.
Argazki edola, arrezko arizti elkartean batzeko, antxe. Argazkiak aldatu barro ekide, hola tarteka, paretetan eta. Orduen inen dugu. Denak jautxiko gara baiti, eta bat bita iru, oiu itekin, alduzen eta salto eta homien nahi, bale? Argazkilariak apresu dauden. Bale, beiti, bat bita iru! Hau ez da izango folklore bakarrik eman egurra, gure gozamena bere beldurra, gozatu puritano argazkilariak eran dute zuzola asistantza unir, eta egia ez dut eran, orain izateteola. Orden berriz imarka izte. Esango izutegia, botako deu esia, itaia beti presteta orden berriz, beiti, bat bita iru! Bueno, lekukoa dutenekin dute, bi segundu mantzago salto, baina saiatu zate. Iritsi da, Tolosara, ailegatu da iruritara ere korrika. Baionara, iritsi da, Trebiñura, iritsi da, Eskermila Erraioztarrei, azteko harria biluzaten, kilometroak erostiaz gain, hemen txek karriketan lekuko eramateko plazer bat. Txalo bat Arraiozik! Eta ongi etorri irurita! Jipi txapa, jipi txapa! Jipi txapa, jipi txapa! Mantxo, jende guztu egilean, Lasai, tranquil. Furgoneta ez da eskapatuko. Apa irurita! Irurita nere! Irurita nere! Apa irurita, goiti lekukoa! Zuena da lekukoa, jipi txapa, jipi txapa! Apa irurita! Bueno, eta iruritako lehenbiziko kilometro honen lekuko eramaileak, iruritako gaztiak, Taiola, Laxoa, eta Giztur elkartea. Talde guzti horiek eta gero betze kilometro bat ere baduzte, orduen 2 kilometrotan, hainbat elkartea elkartuzatu korrikaren edizio guztietan. Korrika izuen babesa mateko, euskara izuen babesa mateko, doike lekuko eramateko. Eskermile, txalo bero bat iruritako guztien. Haupa zuen! Gora zuen! Eta gora zuek, gehien bat euskaraz bizizaten iruritarrak, gora euskaraz bizizatenak. Oiek bai merezi duzuela goratzea. Gehien guazatela. Bide batez. Laupa bostak orde jota, gitar zarronekin, dantzatzeko doinua ez dugu besterik. Bilaguneko kuadrilla, izerdi batzetan, nahiko izango dira. Jipi txapa, jipi txapa! Honetan, ez duzu gozaldu iruriten edo? Jipi txapa, jipi txapa! Jipi txapa, jipi txapa! Apa zuen! Apa zaioa, goiti legokoa! Nahiak trekitisa ez dako karri hau? Unetik eta kantuek kantatzeko edo. Jipi txapa, jipi txapa! Jipi txapa, jipi txapa! Zaupadetan dut bihotza, tiruak galtzetan, dantzaiteko gogoa, daramat zainetan, gitardi bolin doinuak, jarraituz badaukat, divertitzeko gaia, arratsalde honetan, honetan. Korrika ja turre baino evento handiagoa da, Bazterretan eta animo gehiuen non nahi, eta bira zeien depile. Eta gainera txirrindulari parrasta bat ere bai hor gibeleko aldeak. Baina bueno, korrika lasterka imarra berez, orden lasterkariak ebentsa intzinean behar demezala, tope. Jipi txapa, jipi txapa! Jipi txapa, jipi txapa! Hortxe iztalgi ere bere bi herrietako kilometro guztiak egiten duke. Arraio ez da irurite. Eusko Jaurlaritzak dio, dirurik ez dagoela.
baina ze kasualitate, guria falta zaie da, baina laizter ikusiko dute, jode, potrotaraino gaudela, jode. Jipi japa, jipi japa! Jipi japa, jipi japa! Apa Irurita? Denbora elegantia dugu lagun korrika bastan egiteko. Oronozetik, Arraio Zemarna, Irun Zemarna, Garzai, Ezitondo Elbete, eta ja urratu bialdera gateko. Zaupa naia, goitinekukoa. Iruiteko gazte euskaldune. Mantxo. Jipi japa, jipi japa! Jipi japa! Hode, Iruritako herrian, lekukoaren bila, ikusi behar dugu zeinek hartu behar duen. Iruritako eskola, gazia, karkupe, egunon kuadrilla. Hemen lekukoa zeinek hartu behar du, kontatu pixket. Iruritan gaude, aur pila bat ikusten ditugu. Zeinek hartu behar du lekukoa? Zuek hartu behar du zen lekukoa? Ni bat esperantza igual hartzeko. Bai, eta horrek zen nervio sortarazten dizkizu? Bai, bueno, esperatu barra dugu, orden, bai. Zuek ze dena Iruritakoak. Iruritakoak! Eta noraino egin behar duzu korrika, noraino? Zainoraino, gero huelta eta gero besta. Bueno, igual matematika ingo dugu, eta igual ez dako matean bertzeko gogoen egateko eskolara, baina bueno. Oye, zibituko dut irakasle, segun. Bueno, seguro. Pues zuek bederen saiatu, disfrutatu eta gatzainera iritsi biharrean iritsi erizondolaino. Aupa korrika! Irakasle eskola! Aupa korrika! Ikusten dut indarrez bete eta horretzatela. Korrika! Eta beroketak zen? Jai dugu! Geriz, hemen zite duzu korrika, Bueno, gatzainen ikusiko dugu elkar, bai? Venga, hola, indartxu segi, aio! Jipi japa! Iruritan ere! Iruritan ere! Kriston helikopterua, baina zertako nahi dute, olakoa baratua. Ezkerreko rekan ere! Laizter ikusiko dute, eta eskuineko rekan ere! Jode, potrotaraino gaude. Nor, balintzatazu juntiba, jode, balintzatazu juntiba. Guztiak eta guzti, ongietorri, korrikara, gora Irurita euskalduna! Balintzatazu juntiba, Jipi japa, jipi japa! jode, balintza badakidu. Mantxo. Eta bertze, txalo handi bat eskatuko dut, horrezkerreko aldian, bere buru euskaldun duen beste persona horietako baten dako, Katin dako, Kati, txalo bero bat Iruritako Katin dako. Haupa zuen! Jipi japa, jipi japa! Jipi japa, jipi japa! Haupa Irurita! Eta eskermile hor pankartakin, dazin eskari ere, bikain dara mazuen, pankartak Iruritako errimo gogorra patu dute baino. Horai mantxotuko gara eskuinetara namargara, gatzainadera, momentu historikoa korrikandako, lehenbiziko aldin bidez duten, lehenbiziko aldin pastuko da korrika hauten gatzaindik. Bagoaz Euskal Herritik mundura, eskua emanaz elkarri. Haupa Irurita! Hemen bidean ikusi dugu Totu Iturzaeta, bai, lankide bezala, baztango udaltzaingoa. Kontatu Totu, ikusi dugu biziletan zaudela, zertan ari zara hemen? Bueno, pues hemen justo sartzen dire gero Gartzaina aldera korrikakok, eta hemen itxiko dugu pixke tarte hortan karretera, eta bizikletan maketenako aukera gero berriz ere Gartzainean bertzaldetik mozteko, eta laixin ibiliko gara, aratonet pixket laguntzen. Baina ikusi dut, ez duzuela elektrikoa duzula, normala? Ez da behar elektrikorik.
Zu orduan ja, korrikaiako ja prez, ja berotua, ja dena, Elizondotik etorri zara, ez? Gaur bertze moduen tokatuko zaigu, baina bueno, ala ere beti laguntzeko pres. Bai. Eta ikusten dut jarraitzen ari zarela momentu guztian korrikan ondo haien, eta non daude momentuetan, hemendik hurbil, jazta? Irubitako maldan hasiko dira istentean, txike... Bueno, pues, zukerten duzu bezala bertze modu batean, baina hau ere polita da, disfrutatu eguna. Horra ala tokatu da, baina bueno, zeratuko gara gozatzen. Eta ez dugu euririk, hori ere gure alde dela. Ongi, zarake jatiko. Esker mila honitze, eta animo gunakin, aio! Jo, Eta lekuko aldaketa ere, benetu dure. Oker ez anima nagoa. Esker mila zaioa. Eta ongi etorri korrikara. Ongi etorri Maite gora lekuko. Haupa Maite. Jipi japa, jipi japa. Jipi japa, jipi japa. Haupa Maite. Mancho, tranquil, gozatu. Lasai, eta ondo izan. Ez, korriketa ez da eskapatuko. Guztion lure eta guztion zaidu Horregatik maite dugu izugarri Eta gehiago baita ezakegu Bagoaz korrika Ikastera eta Haupa Maite, goiti lekukoa, goiti bihotza, gozatu mutue. Bagoaz korrika Egiz du izan izarre herri berri Bagoaz korrika Eta heldu gara bidezik eute goiti lekuko korrika errapezala iruditatik gartzanerako bidea. Eskermine Maite. Jipi japa, jipi japa! Ongi. Haupa iruditako aurreko. Ez da zertu, denek batu. Hortxe. Jipi japa, jipi japa! Eta kasu, zegero goitiago bazterretan badire ziluak, kasu bideo bazterretan. Azte eteketa iruditetik gartzainerako bidea. Goiti lekukoa, goiti! Jipi japa, jipi japa! Nekatu zate edo nola? Zutaiten deuz ere, Jipi japa, jipi japa! Haupa irudita! Kasu ziluakin hemen, Kasu zuen ezkerretara ziluakin. Azten paraje polite gazterka ebitzeko iruditatea. Pero bueno, ez dakit iruritako diren o hartzengo direia. Lekuko aintzinen, haupa itxaso, lekuko aintzino. Korrika! Korrika! Hemen euskaldun izatea bezalako dudarik ez da. Iruritan ere! Iruritan ere! Zoike iruritan euskaraz nola solastuko gara. Tranquil, tranquil. Furgoneta ez da eskapatuko. Tranquil. Mancho. Beire zuen nibelia ze maien den dude, beire. Beire ze maien den. Como no ser reggaetoneras, si se nos va la vida entera, golpe de cadera y por la carretera, pedal en mis suelas, a veces sin freno. Zehar gazti polite iruritak nibelia. Sube el volumen, la noche boca arriba, pilla el pintalabios, prima. No hay ganas de volver a casa y como Sara F. Buena suerte y mala racha, siempre culando para evitar el rollazo del prevenir. Mancho. Bertzenaz akituko dugu segidoan. Igandia baino pitio ezin gara bilbora llegatu, Hemen bada manda pizke. Animo, mancho. Goxo, gitarra neurtu. Eta dena lekuko nibelia favore. Lekuko nibelia lekukoa eta bizikoa. Jipi japa! Hortxe, indarrekin, hortxe, Dios! Hola. Listo, ya pastu dugu malda hundina. Bueno, bazterreko arbolak eta bizketa raskatuko, Honen ilusionistak bidera atera gara, mundura atera gara, herri garoko gara. Mancho,
zuek Iberia, begira Iberia. Geldi, furgoneta ez da eskapatuko zuen. Tranqui. Eta momentu historikoa! Bastango bertze herri batetik pastu gara korrika, Orantxe Beria. Herriz herri garoko gara. Gartzainera heldu da korrika, lehenbiziko aldiz hortxe balkonetan eta apaikarriek lekuko aldaketa, Gartzainen, lehenbiziko aldiz, ongi etorri korrikaren familiara Gartzain, apa Gartzain, lehenbiziko aldiz hemendik, frontonetik beretik. Bueno, Gartzaineraino iritsi gara eta berriz ere gu lekukoaren bila gaude. Gazta honiz ikusten ditugu, bai gurasoak, bira, hemen ikusten dugu lekukoa hartu behar duen batek, egunon? Bai, favorez, zer moduz? Zu lekukoa hemen hartu behar duzu? Ez, nik behirago, Gartzengo gazten representante. Orduan zuzen behar duzu, hemen hasi beraiekin, laizterka joan, eta gero hor behan egingo dugu kambioa. Hartu dugu herri eta gazten artean, orduen... Zu nik ikusten dut hemen Gartzain izateko jende honiz bildu zatela. Bai, lehenbizko aldiz da pasten dela hemen korrika, eta orduen seinale gise gero gainera luntxo organizatu dute. Jo, hoi herrikoak, eskolakoak edo... Bai, denek, azkenean denek elkartzeko manera, bai, eta bueno, guztara. Jo, ze ilusioakin, ez? Bai. Hainbertze aldiz hemen pasatu eta inoiz ez etxetik, eta behingoz oraingoan eguraldi ederrunekin Gartzain ikusi dezatela leku guztitan, Euskal Herriko leku guztitan. Hoi da gure intentzia, aberrala den. Bueno, pues ongi pasata disfrutatu, bai? Ni esker. Venga, agur! Jipi japa, jipi japa! Jipi japa, jipi japa! Gartzainen ere! Gartzainen ere! Apa Gartzain! Bat izan bat, egin bat, batzuk eta batik bat. Gozatu zuen kilometroa Gartzain! Demora erra! Gartzeko estakonen lekukoakin, eski barru! Zorion txiztateko! Bakirrak da alkimistak, ofizio, Haupa eta mantxo, aldan nivelatu den jendia, ailegatu daiela gure taldera, hori hartu, kasik. Momentu historikoa, Gartzainen eta biziko aldiz korrika, lehenbizko aldiz. Haupa Gartzain! Irauten espezialistak, biburuko aktivistak. Gartzain bezalako herrietan eta euskara tradizio urteztute. Frankismoa gara irudiretan ere, eta olako herrien mantentzen dute euskara bizi. Eta olako herrien mantentzen dute orain ere, orduen, badu nolabaiteko ardura bat, Gartzaindarrek ere baduzten nolabaiteko ardura bat euskara mantentzeakin, euskara eta mantentzeakin. Gora Gartzain euskaldune! Haupa zuen! Jipi japa, jipi japa! Jipi japa, jipi japa! Ongi gozaldu etorri zateadik, 2019, korrika. Excuse me! Eldu da guztion andereñoa, adi pasatuko dut zerrenda. Jesui, mademoiselle, olala, fati den soinua zabaltzen dut mundura. Guztiok bat egitea ezinbestekoa, bakoitzaren nortasuna errespetatzea. Motorrak arrankatzeko momentuko aukera, gurea, herrikoa, korrika. Aste arte buruzturi betian martxan jartzen hasteko egin zazuklika. Ez dugu pesarik helburu argi dagota, pausuz pausu, gure ritmora. Jipi japa, jipi japa! Gartzainen ere! Gure ritmora. Euskararen alde eta euskaraz, gehimat euskaraz, jiteadelako behar dugunean. Geranen dugu Gartzainen ere, euskara! Gartzainen ere! Oide! Oreka ez galtzeko oinarri sendoa. Eta indarrez lepotorri baitzatea, aprotxatuko dugu hortxek lehenengoatean zuen herriekin. Dugun irudi errunekin argazkio erratratzeko, bazen eskatu batzen, denak jausteko 20-20-20, eta bat iru erranta gero, animereko saltueteko 20-20-20, bat bita iru! Hau ez da posible, orain gaur eta hemen, dena da posible. Gure ritmora, klikiti, egin klika, nire zure
ritmora. Amat, Fermin nola da? Esaiezu nola da? Gure ritmora. Klika, korrika, klika. Gure ritmora. Klika, korrika, klika, korrika. Altza eskerreko besoa. Pixkek, kantuekin batean, altxa eskuineko besoa, eman euskaldun daude, gartzainen, ezkerreko besoa, eman euskaldun daude gartzainen, iruritan, Boronote, ez dakit Orostarra badiren ja edo, Eusko planetari da dantzan. Arraio zen, Betikoak guri zer moika. Animeleko kuadria gara, Euskara zingo diet zirika. Ikimilikilikilika. Zuaren erritmora itzari bideman, arbasoen dantza kulturaren gotitzean, gaur abiko bizabarretako ziertzoa, gure borrokatuko jarritzeko jokoa, ezagituko duen matxapestu dadila, herri feminista taskearen aldetika, lekukoan eskatzari emango dioten, amameka otzaltzatu dezatela oten, atekta sentitzeko, komunikatzen den herri bat edain izartituko, herri beratik la furia banator korrika, batu gaitezen guztiok armatiro klik. eta autonen Etzen ari gara hemen lekukoak bilatzen zehatu arduen, zuek nondik heldu zarete? Ikastolati. Hostia, irakurte grabatzen egiten. Bai, klaro, ikastolatik edo ikastetxeek? Instituto. Vale, eta hemen lekuko zeinek hartu behar, guztien dugu Elizondoko herria saiatu behar gara, beinaten bila, badakuzen orden beinat? Elizondoko jatia, etorri gurekin eta ezagutuko duzu, hemen dugu beinat eta guztien dut kargodunak eta dena kontatu pixke zer modu zaudete. Egunon, ongi, urduri pixket. Bai, nervioak irantzu, Kristoina, baina bueno, ingo dugu, da guretako da kristona horia eramatea. Dudari gabe, beinat irantzu kontatu pixket. Bueno, ez dakit zer? Zer noraino egin baruzu korrika? Bueno, du gutxi, nago ikasten orduen adoren azterketekin gutxi, baina elbeteko gasolineraraino edo, gutxi gora bera. Bueno, batuzu 2 kilometro Elizondo guztia gutxienez. Eta gozaldu zetorri baino lehenago, beroketak egin dituzue. Bai, gozaldu, berotu ez, berotiko dugu alde meiti. Beroketa unitzi biharik, gozaldu dela hortza dela entrenatu eta entrenatu. Gainera, bera badu kriston, badu asmoiteko kriston kilometro pile, Bueno, pues Elizondoko alkate bezala, hola gure izenean. Hau gure izenean gaindena, gu saiatuko gara egiten herrikoa, eta bi eskoletakoak ere bai, jakitzen baiteia helbeten. Bai. Eta, saiatuko gara. Bueno, saiatu eta Elizondoan ere pasatzea hori polita da. Ba, eta gainera, jo. Sekutero lanean urte guztieta ez, herrian dako. Eta gero tugu hemen gazte guztie gure gibilean, así que... Oiek bultza eginen dute. Baina ikusi dezatela ez, Aztango Andriak ere badugula gure indarra. Bueno, ongi pasa eta disfrutatu pila bat, bai? Bai, berdin. Esker mila honit. Esker mila gartzain, zue kilometroagatik txalo bero bat gartzain! Gora zuen! Eta lekuko aldaketa, gartzaindik Elizondora! Sartu korrikara mantxo, esker mila gartzain eta ongietorri Elizondoko herrien. Pankarta entrako dugu, beraz hor pankarta hartu favorez, eta Elizondoko herrikoak pankartan aintzinetik gainerako guztiak ibeletik. Jipi japa, jipi japa! Jipi japa, jipi japa! Apa zuek, gora Elizondoko herri euskaldune! Ezkutatuak dituen eman gabeko musuak betetzean Hortxe, alkatea lekukoak egin goiti lekukoak egin, eta pozak isildutako hitzak. Gero, badagoelako tradizioa Barzaren korrikan alkateek sola zitar dutela, abizuta datu. Hasi pentsatzen. Eta broma, lekukoa irantzu bertzen du betek dela, ez dure gana mikrofona. Kutxazar eta ilun batean Jipi japa, jipi japa! Jipi japa, jipi japa! Eta Elizondoko herriekin batean osatu duzkigu ere Institutoko ikasteko adria bat. Oier, ongietorri korrikara, ongietorri euskarara, eta gonbidapena, bizien alik eta egin euskara zitera. Korrika beti dameka egun hauek, euskara urteko irutero eta 25 egune dire, eta gu ez bali mara zolazten euskara, zakiko zolaztuko ere. Jipi japa, jipi japa! Jipi japa, jipi japa!
Azte jende multzu heldu garen. Maiatzeko bihotza, pentsatzeko burua, laztantzeko eskua. Dazu zara, ama irakastea, laguna edakide, Bueno, erran bezala. baitanerik beroena. Dazu zara, sukaldeetako sua, lantegian lantesna, iburu eta dizkia. Dazu zara, kantu honen doinua, oraina eta geroa, bidaiatzeko txartela. Zure arnasa sentitu nahi du, zure alboan goizero eskatu, eskutik erdu morak gainditu, txalo guztiak kantu. Apa ya, jipi japa, jipi japa. Jipi japa, jipi japa. Apa eta zereago txereko bat. Euskaren lekuko elkarri transmitituz. Bona zuek. Gero argazki guztiak kontakutzu ez horrialdean izanen duzuen. Bueno, olako jende pile badena aprobetxatuz, saiatuko gara olatuen aiten, aintzinetik hasi eta eragibeleraino irabatzen den, bale? Orduen bat bi hiru erran eta hasi aintzinetik olatu egiten eta ja noan gaitatzen den. Bat, bi eta hiru! Ba, nahiko ara taiatu den, nahiko ongi. Bigarren saiakera bat, Berriz, olatuen aintzinetik ibeleraino. Bat, bi eta hiru! Apa zuek! Jipi japa, jipi japa! Jipi japa, jipi japa! Elizondo ere! Elizondo ere! Eta gara sartzen mantxo Elizondon. Bazterrak arrotuz. Euskaren aldeko aldarri eratuz. Kastelura, eta rigoraren auzolan eredua, eskutik eskura hori ere baga. Euskal Herri guzti zuei behire dago, 24 orduz zuzenean agertzen den retransmisioa. Gora Elizondo! Jipi japa, jipi japa! Jipi japa, jipi japa! Apa Elizondarrak! Maitasun eskutik baten bide luzea, ongitorri Euskarara. Siberutikan mendebaldera. Euskararen besta, animeleko besta. Junkeraren Lasterka, fandango berri gaute bat egun, bezala. furgoneta batek gibeletik. Berri baten bila. Magia badune. 2500 kilometro. Arranduaren egaldia lumadi berria. Jipi japa, jipi japa! Jipi japa, jipi japa! Jendeak eta nude! Basurdearen aztarna gara, elorretatikan agurain aldera. Pankarta erekitzen badutzen pixket, pankarta zaztenak, hoi da, hapa zuek, animo! Hor da gure gogoa. Ezerraldeko aeka saretuz lurra. Vale! Artzaigazte bat kontu Olako jendetza aprobetxatuko dugu argazki podibetan tratzeko. Eskermile, Elizondoko herrie, orain justu lekuko aldaketen dut. Bueno, hemen gaude, baztan ikastolak hartu behar du lekukoa eta bilatu behar dugu nortzuk dauden. Egunon, zeinak hartu behar du lekukoa hemen? Joritz eta Malena. Bai. Edwin eta Helene. Bai. Eta Marisa. Eta Marisa, eta non daude beraiek? Bilatuko dugu hemen? Kusi, zuek zarete lekukoak hartu behar duzena? Bai. Eta nola zabete nervioztua, konten? Bai, konten eta nervioztua. Bai, eta ze sentitzen duze hola denak elkar korrika eta lekuko hartu eta ensaiatu duze, berotu duzu ahotsak? Ni bai, nire zean. Bai, zuek ere bai? Bai. Eta zuek? Bai. Bai, eta uta gero bestaderra, ez? Lekukoa denak elkarrekin ikastolara, korrika honitz egin baruze edo gutxi? Bueno, kilometro bat. Kilometro bat. Bueno, gustora. Eguraldia ere zuen alde duzuen?
Galdetuko diogu Karmentxuri ea zer moduz joan den, zer moduz beroketa Karmentxu kontatu pixket. Girotue, kantuz, dantzan, gabiltze konten zirrera hundiekin. Pentsatzen dut horrako eguna ikastolan ere denboraz prestatu zanen duzuela. Aintzinetik pankartak, gero inditugu ere bai dorsalak eta hola. Ikusi dut ere ikastola polit apatu duzuela, lana hundia. Pankartak intugu, bezala. Eta hoxe gogotxu, erraz gero gogotxu. festa eguna edo gero matematika kontatu. Kilometroak hitzekin bueltatuko gara parkera eta errengo dugu besta pixket, bai. Eta konbidatzen dugu zen, guri ere gero joatera. Dena konbidatu ezaltzen. Saiatuko gara, Iñaki, saiatuko gara joaten, bai? Venga, ongi pasa, Agur, aio. Siberutik mende baldera. Eta lekuko hartuko du Baztan ikastolako aur guraso eta irakasleak. Txalo bero bat, elude korrika! Lekuko aitzinera! Aitzinera lekukoa mantxo! Jipi japa! Jipi japa! Aitzinera lekukoa, gainerakoak pankartak ibelean. Eta ongi etorri korrikara Baztan ikastolako guraso, aur eta irakasle. Zuena da lekukoa, zuena da euskara lekukoa. Jipi japa! Jipi japa! Ikastolan ere! Aupa! Eta orai kontatuko dugu hemen trofeo hundi duten, zenbat euskaldun dauden, zenbat jolasten diren egunero euskaran. Orden goiti eskuega laiten duzuen guztien, goiti. Apa, gora ikastolako euskaldunek, Elizondoko euskaldunek eta Baztango euskaldunek. Jipi japa! Elizondo nere! Ikastolan ere! Plazan ere! Parkean ere! Eren sugeren itzala, Santa Grazitikan, Zarra Kastelura. Lekukoa pixketa intzinago, pagodez pixka bat, pankartatik, eta pankartak guzti espazio pixka bat. Lekukoa da gure protagonista, gainerako guzekin batean doike, hor da mezu sekretue, atarratzetik, Bilbora. Euskal Herriko zazpi probintziak, zeharkatuz. Jipi japa! Haupa zuek, ikastolan ere! Konkeraren fandango berri bat bezala. Gora Baztan ikastola, haupa zuek! Berri baten bila. Arranduaren egaldia. Jakinen duzu kantunen letra, kantatzen alduzue. Oida! Haze gendeketa Elizondoko karriketan! Korrikako lekukoak gironetik! Eundaka! Jipi japa! Haupa zuen! Zerraldeko aeka saretuz lurra. Hemen txegeio! Ikastolako eta guraso eta irakasle gehiago! Ongi etorri dena korrikara! Denei ere dago ekimena, plurala. Mundu guzti onartzen dugu onartzen bagaituzte sori. Ez bagaituzte onartzen kanpora. Jipi japa! Haupa zuen, mantxo. Arranduaren egaldia lumadi berriaz. Haupa zuen, goiti lekukoa, oida. Gailur berrietan. Lau buru bat gato Erdire. baino
Argazketan pollit atrako zate. Jipi japa, jipi japa! Jipi japa, jipi japa! Elizondo nere! Elizondo nere! Siberutikan mende baldera Junkeraren fandango berri bat bezala Gozatu zuen azken metroez ikastolako aurrikasle eta irakasleak eta gurasoa deke Arranaren egaldia lumadi berriaz Azten endeketa, Euskararen aldeko lasterketa Gora Euskara! Mancho! Mancho, goiti lekukoa Jipi japa, jipi japa! Jipi japa, jipi japa! Santa Grazitikan Haupa zuek! Zarra kastelura Eta rigoraren auzolan eredua Eskutik eskura hori ere bagara Sorgin baten azken kanta itoizko kaletan Zergar euskara berez bagara Maixux eta erramunen herrian Azken metroak ikastolako endako goiti lekukoa arrotasunez euskara Arrotasunez euskara lekukoa, korrikaren lekukoa Iztonoko plazan aldaketa ikastolatik eskolara Euskararen transmisioak aintzinera segitzen du Eta ez daie inoz aria eten Arranduaren egaldia lumadi berriaz Elizondon gaude, berriz ere orain plaza inguruan eskola publikoa dugu orain lekuko eta bilatu behar dugu zeinek hartu behar duen. Epa, egunon! Zuek eskola publikotik heldu zarete, Itziar, bai? Non dugu lekukoa zeinek hartu behar du? Pues mire, lekukoa eraman behar dute batzuen artean. Kontatu pixket. Bai. Lekukoa eramateko egin zen zozketa bat, ziklo bakoitzeko ikasle batek eramateko. Orduen, torri, bai! Txikien artean eramango du Luna. Zu kontent zaude, Luna? Bai. Etorri, hurbildu gure gana lekukoak hartu behar dituzuenak, bai? Bai, eta falta dugu Josua. Honekak eramango du ere, bai? Bai. Zu lehendabizikoa edo bigarrena? Azkena. Azkena beti ez, indar gehiagokin. Hori da. Zu gorre indarrak, Eta, zuek? Ni bigarrena. Irati. Eta zuk nondik noraten eman baruzu lekukoa? Bigarrena. Eta kontatu, gero Itzia zer egin baruzu, gero matematika besta zer duzue? Ez, gaur hartuko dugu eguna libre disfrutatzeko euskararen inguruan eta gure kilometro hasten denez hemen eroski parean eta joan bar dugu Elbeteko rotondaraino, gero egingo dugu topagunea edo Elbeteko plazan. Han elkartuko gara denak osaltzeko eta rato bat gustora pasatzeko. Orduan gozaria Elbeten. Hori da. Eta zein prestatu du gozaria? Bakoitzak ekartzen du bere gozaria. Gero irakasle batzuk arduratu dira aratera mateko dena eta listo. Besta egun pollita, eguraldi ederra eta disfrutatzeko denak euskararen alde. Dudik gabe. Eta hotxak ze berotu dituzu edo ez? Berotu ditugu. Bai, gainera zutzara musikako irakaslea. Bai, ala naiz, bai, Maria. Maria. Diozu, eh? Venga, guazen! Kontat, a ver. Tipi-tapa! Korrika! Tipi-tapa! Korrika! Hemen gaude! Euskararen alde! Hemen! Euskararen alde! Arrasongi erakutsiak, Eta gero, aurtengo zetakeko abestia ere kantatzen dugu eta kantatuko dugu korrikarekin batera, bai. Pozen ez pila bat, disfrutatu honitz eta ongi pasa egun guztia. Bai, venga, ongi segi, agur! Aio! Jipi japa! Gailur berrietan Aintziner, haupa zuek Ongi etorri korrikara, hasi azterka Goiti lekukoa, goiti bihotza Eta mingainan euskara Gure eskuara Gure gogoa Ezkerraldeko aeka saretuz lurra Zenbat gara, eundaka gara Hartzai gazte bat kontu zarretan Bari
Haupa, Elizondoko eskola! Jipi japa, jipi japa! Jipi japa, jipi japa! Haupa, Elizondoko eskola! Elizondo nere! Elizondo nere! Bidaia berri baten bila. Zer dugun hemen, zer relikia, ze estampa pollitak, denak euskararen alde, niko olakorik Elizondon ezakit noizbait ere ikusi duten. Euskaldunak, hemen euskaldunak izanen zarete, bai? Noski bai. Eta ze pollitak denak euskararen alde txipi-txapa, txipi-txapa. Bai, ala tokatu data. Kontatu, zenbat kilometro egin behar dituzu gaur? Gaur, neik. Bai. Bueno, kilometroak igualez, baina ikusi zenbaien heldu den kilometroak egiten bai. Eta zok non guazate? Elgorriagako. Elgorriagakoa. Malarreka. Bai, badakit aski ongin onden gu Donezteben hasi gara. Han bazago nere jende pila bat. Bira. Hemen hurbil ditugu. Maria Irurueta. Hor zer duze? Hori eskolak aitzen da Donezteben. Nahi loba. Pues seguro, igual uneraino iritsiko den. Zuk behiretu ongi, Eta zuek intzazue oiue. Bai, heldu naiz hemen ere emakumeak eta ikusten ditugu indartsu zaudetela. Zuek ze tipi-tapa. Tapa, hola, eta gero korrika. Bai? Zuek, inbiarko duzu oiu fuerte denek ikusi detzatela, ez zetela. Hola, ber, bota fuerte zaizula. Korrika. Hola, indartsu inbiarko duzu, denek fuerte itzeko, bai? Zuek, eta gero gozaltzera, Hemen indarra galduta gero fuerte, animatu jendia. Ongi pasa, agur! Aio! Eta agur bat hemen bide bazterrian, agurtzen nahi dire, euskaldunei ere, gora euskara eta gora zuek. Aio! Hau da korrika! Jipi-txapa! Eta hortxe bertze pankartan, talde handi untetik, bere buru euskaldundu duten horietako bat, maite, txalo beroa berak ere, eta horako jende auriz behar dugu, bere buru euskalduntzen duena, goraz dugu. Goiti lekukoan eska, goiti! Haupa! Irrintzi zarbata hogaztetan. Jipi-txapa! Lekuko aldaketa, eskutik eskure eta euskara mingainetik mingainera. Erdira. Erdien, lekukoa erdien eta arro. Gogotxu, haupazu. Jipi-txapa! Zenek marraztu digu kuadrantea, zein dau erotuta, zein da kabala, ilusio bat da errealitatea, eta gizonen bizio bat dena jaraua jartzea, gorbean zakorma bat da normalitatea, baina nik ez dut izan nahi normala, eta zuk ez dare, eskolan ere! Zifra bat, etzea sartzen traje, ezurren saren, eroitzei emakina bat, datorren papilla jaten, elurren aurren, eldu makila eta guazen, pareta mila dauzkeuta gure paren, eta erresa ez da narren, kareta kenduta zaudenen, ai, ez dakizu ze sexy zauden, ze guapo zauden, mozorroi gabe, tartaldek esan dezalabe, ze guapa zauden, horren lotxak gabe, estereotipo danak hausten, ze guapo zauden, lekukoaki, eta euskara mintzatzen, euskara mingaina. Ze guapo zauden. Jipi-txapa!
Hortxe, indartxu. Eska, gaupa zuen. Etorkizune badu euskarak etorkizune. Egitura mentala da bersartze zaigun gaztan. Jipi japa, jipi japa! Jipi japa, jipi japa! Haupa Elizondoko eskola! Disneyen maitasunaren fabula ipuñonen orain eskolara zazte edo, Nortasunen banaketan, zubomanetan iman bakoitza bereziegan nere ziketan dauden urrezko esietan zuretik eta Jipi japa, jipi japa! Jipi japa, jipi japa! Pornografia izan da gure ziketa sexuala Jipi japa, jipi japa! Hau ez da gizarte naturala da ez du izan nahi kapitala jalaxe gomendizaio Eskermile bertzebein ere korrikan parte hartzeagatik horako aur eta irakasle eta guraso pile karrikera traziagatik eta egunero egiten duzuen lanangatik euskara transmisioan eta ziketan. Haupa zuek txalo hondi bezuenako. Esan dezala be, ze guapa zauden, horren lotxak gabe, estereotipo danak hausten, ze guapo zauden, mundu hau aldatzen, zure rola zalantzan jartzen, ze guapo zauden, Gaia honik ematu zen metro batzu gozatzeko, Gora ederra, ekupoa eskue, kartaldek esan dezala be, ze guapa zauden, Irri Barretxu, Euskal Herri guztiezko ibeire kamaratik, orantxe zuzenean, Elizondo, goizeko ezakito duen, nekak edo, Iko dire Iruñetik beire, Irundik, Zaldibitik, Larrabetxutik, Atarratzetik, Angelutik, Donibane Garazitik, Dintruen igotik, Eskermile Elizondoko eskola, korrika bere bidea segitzen du, segi gurekin lekuko aldaketa, eta orain, Herrietako eskolak eta Lekauzko institutuaren kilometroa baino lehenbiziko Herrietako eskolak, ongi etorri korrikara, jipi japa, jipi japa! Jipi japa, jipi japa! Haupa Herrietako eskolak, almandozkoak, ez dala? Nor dire almandozkoak hor, nor dire? Haupa almandozko eskola! Bertze eskolaren batere bazate? Almandozkoak bai? Haupa, entzinean lekukoa! Jipi japa, jipi japa! Jipi japa, jipi japa! Haupa! Aitzinera, lekuko aitzinera! Aitzinera, horaxen! Guazin, azterka, guazin! Haupa, neska! Jipi japa, jipi japa! Ez borrokatu lekukoan gatik. Aintzinean lekukoa eta bertze guztiek pankartak nibelian, favore. Pankartak nibelian. Aintzinean lekukoa eta bertze guztiek pankartak nibelian. Hale, aintzinean lekukoa lasterka, oide eta gainerakoak pankartak nibelera. Guazin almandoztarra, guazin! Almandozen ere! Almandozen ere! Haupa Almandoz! Haupa Herrietako eskola txikiek! Haupa! Goiti lekukoa, goiti! Hola! Aitzinera lekukoa, aitzinera! Jipi japa, jipi japa! Jipi japa, jipi japa! Jipi japa, jipi japa! Lekuko aintzinea, favorez! Dirdirka, zeruan helikopteroa dirudizu! Haupa Herrietako eskola txikiek! Herrietako eskolak!
Ez ez du sekula maite zaitudala. Hemen eta gero hemendik 5 kilometrotara bertze kilometroak egin duzue. Jipi japa, jipi japa! Almandozen ere! Almandozen ere! Eta Almandozez gain ze herrietako eskola gehiago bazate. Eta orain Lekauzko institutua, zuegia eskolan ez zaudete. Orain Lekauzko institutua entzinera, lekuko agoini, euskaran ingainera. Eta gora zuen, institutuan ere! Institutuan ere! Jipi japa, jipi japa! Jipi japa, jipi japa! Zer polita zarezu, dirdirka zeruan, Lekuko da, pankartan aintzinean eta gainerako guztiek pankartan gibeletik, favore. Ez ez du sekula maite zaitudala, zurekin gauta egun amesten dudala. Jipi japa, jipi japa! Apa leire, oiti lekukoa! Gaur ez da klasek edo? Gaur besta, euskaran besta. Eskatu beharko dugu Baztango alkatiai, Baztandik euskora, korrika pasten den eguna, Baztango besta izateko. Inor ez daien lanera da, lanera eta eskola. Jipi japa, jipi japa! Jipi japa, jipi japa! Baztanen ere! Baztanen ere! Apa zuen! Apa neskak! Ze alaitasune! Zugeren itzala Arrotu lekuko, arrotu! Uitu! Zarrakaztelura Kasu autoakin, ezkerretan autoakin. Eskutik eskura Favorez, lekukoa eta bertze guztien pankarta gibelera. Sorgin baten azken kanta itoizko kaletan. Jipi japa, jipi japa! Zergar euskara Jipi japa, jipi japa! Maixuxetarra Haupa Lekauzko institutua! Maitasun eskutiz baten bidea, Siberutikan mendebaldera. Kasu autoekin. Junkeraren fandango berri bat bezala, iraia berri baten bila. Eta lekuko aldaketa! Lekuko aldaketa Ezkerbide institutuko herrietako eskolen. Eta Baztango udaleko ordezkariek hementxe. Aitzinea, lekuko eskute. Jipi japa, jipi japa! Kilometro gaintzina gaten dire, eta, bueno, Lizondoko herria pasatu dugu, eta hemen gaude Baztango udalakin. Kontatu pixke, Fernando, zu Baztango alkate bezala, zer modu, ze sentsazioak dituzu? Ba, onak, ez, korrika helduen aldiro, ez, ala sentitzen dugu, ez, denek sentitzen dugune, ez, Euskal Herri oso, bueno, eta Euskal Herritik kanpo, ez, haunitzek parte hartzen baitute bertze korrika batzutan, ez, eta, bueno, egun polite, gainera eguraldiek ere lagun dugu, kuadri ederra, bildu gara gaur udaletik, eta bueno, gogotsu, ja... Eta ilusioakin, ez? Animeleko ilusioakin, bai. Baina, bueno, ni egierran, korrika bizizan dut barnetik, ez? Aekan ere ibilinen naiz lanean, Xorrosin irratiekin ere iten dugu, edo iten ginuen, jarraipena, eta, bueno, hori tokatzen zaigu bertze modu batera. Eta, Fernando, gure garetiko gaur egunera, ze ezberdintasuna edo ikusi duzu Euskararen aldekiko edo korrika edo ezakit gauzak aldatu dira, urte haunitz pasa dira. Bai, nik uste dut, bueno, gehiago igual orokortu dela, ez? Gu txikitatik zautu dugu, 80ko hamarkadan abiatu zen, eta, bueno, irudiek guztia bertzerik ez dago, ez? Garai hartan, jende gutixago igual atratzen zen, gaur egun, bueno, mundu bet, ez? Atratzen da, eta eixe orokortuago dago. Hala ere, bueno, oiniken ere bada, korrikaren beharra, ez, behar ekonomikoa, eta baita ere bulkaldie erabileran, ez, egia da, haunitz hobetu dela, leku haunitzetan, baina erabilera hortxe dago, ez, pixket maingu, eta, bueno, ja korrikak laguntzen duen hori ere indartzen. Hoxe. Jo, pues eguen ederra duzu, Fernando, disfrutatu pila bat, ongi pasa, eta noraino egin baruzu kontatu, orain ez digula inork ere entzuten. Ez, ni gaur garai hobe batzuk pasatutugu, guk ere, ja badugu adinbet,
Eta ez, nik kilometro bat inen du, seguraski bat eta listo. Eta gero bestartu behar duzu edo lanera? Ez, lanera itzuliko gara. Bueno, korazot ikusten dugunez, hemen daudela ja petuak, eta ja gure geroetik ikutuko. Ongi pasa, disfrutatu, Jipi japa! Gorka oinik hemen du? Oinik bizi edo? Goizeko bortzetak lasterka ere? Haupa baztago udaleko ordezkari eta langileak hementxe. Eskermile, Euskaran alde iten duzuen lanangatik, eta doike korrika parte hartzeagatik ere bai urtero bezala. Urtero ez, edizioro bezala. Jipi japa! Maitasun eskutiz baten bide luzea, Siberutikan mendebaldera. Junkeraren fandango berri bat bezala, bidaia berri baten bila. Sartu eskuinera favorez pixka, horretik da jendea. Arrandoaren egaldia lumadi berriaz. Jipi japa! Bueno, eta ondurez darra segituz, alkatia biztetik alduen fitiago, solase matea bertze batxi beharko dugu. Badu solasa berdi. Ilargirik gabe, marea gora, nola bestela. Maitasun eskutiz baten bide luzea, Siberutikan mendebaldera. Junkeraren fandango berri bat bezala, bidaia berri baten bila. Bueno, nik ezagin, atxankatu edo naiz, Pozgarria da, inbertze jende guztia ez. Euskaran alde, 2 urtean behin lasterka, ja egunero erabiltzen dugun euskara. Opa zue, jipi japa! Goiti lekukoa! Jipi japa! Opa zuek! Egun ederra baztanen goiti lasterka itzeko. Bulegoetatik atratzeko egun polite gaur. Euskaren alde, eta eskuarak. Opa lorea! Eskuak altxatu zera bakiak. Jipi japa! Oiniken, Oronostarrak eta hemen daude lasterka, Eta soiko. Berroetarrak ere bai. Bizikletakin nibelera favorez. Korrika lasterka da, eta bizikleta nibeletik. Jipi japa! Opa zuen! Ideiak bultzatu zera bakiak, ideiak batu zera ikia, ideiak nahaztu zabaldua. Oronozko alkatia fuerte dago, Está nekatzen. Bastanen ere! Iruiten ere! Zigan ere!
Berroetan ere, Anizen ere, Arraiozen ere, Iruiten ere, Gartzainen ere, Elbeten ere, Elizondon ere, Erratzun ere, Lekauzen ere, Amaiurren ere, Naizkunen ere, Baztanozoan euskara zingar duguneko. Hori da dugun altxorrik handiena. Euskara eta paraje errau. Zenbat denbora ikusik gabe, zenbat gau, zenbat lau, taretan zugalde, zaitazu zer berri, nola dau, egunerokotasunaren irudia hau bilatzen zaitu gaur, 10 urteko hau. Eta lekuko aldaketa eskermile, Baztango udaleko ordezkarita langile, eta ongietorri txarutako ordezkariek, txarutako. Hemen ditugu txaruta pilota elkarteko kideak. Hemen bi nagusi hola, potentea Juanjo, zer moduz? Ongi. Zenbat ilusio, zenbat oroimen, zenbat korrika. Bai, pile bat. Bai txarutan, bai ikastolako irakasle bezala, irakasle oia. Bai. Eta ze beti pentsatzen dut tripako min berdina ez, olako nervioak ilusioak. Tximeletak. Tximeletak nik uste igual egan pixke gantzela, baina bueltatu dire bertze batzuk. Bai. Kontatu, ze sensazioak dituzu? Bueno, ez dakit orain oain kustekin, pues segurazki emozionatuko naiz, eta bai, ze gauza. Bai. Eta hemen dituzu relebo gaztea berriz torri nataxari pixke. Kontatu, ze konten ez? Bai, konten, da arras egun pollite. Bai, dena gainera lagundu digu, Baztan berde, arras pollite. Bai. Lastime eskola eguna dela eta pilotari gehiena eskolan egongo direla eta horregatik elkartu garemen gutxi, baina. Bueno, baina hemen zaudetenak ez, hemen zaudete, zakeran. Bai. Ez dugu hartu eta noren egin baruzu, ze kilometro eginen duzu, ez? Kilometro, espero dut, ez dakit, hor txebiliko naiz. Eta zuek, noraino? Bueno, justo Azpilkuetako herriek du hor, mendialde pare hortan, eta han izango dut aurrek, eta gainaiz aurren garaino, ixen, bai. Jo, gero kuzuko datzuegu, ez? Biei horra izterka... Ba, nik kilometro bat ingut egiten badut, baina gehiko zut uste egin egiten duzuna, goxo egin dezazula, eta mendi bi urtetara berriz. Bai. Hoi seguro. Venga, ongi segi, ederta jo. Langileak, txalutako pilotariek, hortxea izatena pilota transmititzen eskuara doike, urtez urte, jolake, ezker sotamanoa, eskuin gantzua, ezker gantzua gehiago, Hau pasue, jipi japa! Jipi japa! Mantxo, tranqui, furgoneta ez da eskapatuko, gozatu zuen kilometroak, hau pasue. Pankartak distantzia mantendu lekukoakin, favorez. Dutzi lekukoai espazio pixkeak, pankarta mantxotu pixkez. Hoi da, hau pasue pankartakoa. Haupa, Juanjo! Xabik ezaldu hartu da lekukoa. Haupa, txaruta! Zeman durteok frontoi ganean. Baztango aurrei, pilotan erakutsi. Opa, Juanjo. Eta zenbat urte Juanjo ikastola nire ganean. Bertxolaritza erakutsi, aurre iztotik. Jipi japa! Txarutan ere! Opa, Juanjo! Haupa, Xabi ere! Opa, Xabi! Xabi, nekatzen bazara abizetu, Releboa eskatzen. Jipi japa! Opa, txaruta! Gaur ez da entrenamentuik izan duik, ez? Atxian, zer duten da entrenamentue? Ongi, ez da barkatu dira. Opa, zuen!
takoak etxean utzi zituzten, baina zapatilek etorri zaizkigu. Zuriz bestiek etorria. Azken naiz isilpean irria begietan. Irria begietan, hementxe, hainbertxe lasterkari bastan egoiti. Euskaran alde eta euskara. Amildegi ertzea. Itotzen hau berriro, zenbat negar, da zenbat min, da zenbat gau, loen barik, zenbat musu, eman gabe. Haupa golduen hementxe, atxuko den gaitxita lasterka, haupa zu! Jipi japa, jipi japa! Jipi japa, jipi japa! Haupa txaruta! Pentsatzeak saminduta gorrotos betetzen nau zenbat negar. Xabia, 52 kilometro egin duzu eke? Zenbat gau, Iruitakoan etzinen. zenbat musu, eman gabe, zenbat malko, maite zaitu dalako zugabe. Eta institutoak hemen segitzen dute oinik edo nola? Plazera ez jateagatik egoten gaute, Segi, segi! Gaur libre bene! Haupa Juanjo, ya kilometro guztio! Bora zu! Txipi-txapa, ezkunera iritsi gara, eta hemen Aizkungo gazte kuadrilla ederra dugu. Saiatu behar gara hemen sartzen eta, hombre, Juan Cruz, epa, egunon, kontatu pixke, zeinek hartu behar dut testigu hemen? Ai ama! Ez dakigu. Ez dakizu denen artean? Gazteak eta herri, Ez, bueno, baduze 2 kilometro bat eta hurrengoa eta kartasuna. Kontatu pixket, zuek hemen Aizkungoak izanta, egun ederra duzue, pollita, denak elkar. Zenbat kilometro egin bat duzu, Juan Cruz? Ni bat iten badut, kontent. Eta bi ere inberko duzu herrian gati. Ezin dut. Lana dut atxaldez eta horren konformatu behar kilometro batei, bai. Hau herriko inen dugu, bero herrikoa da bertxere bai, herriko herri eta dolatxa, den bien artean erosia, eta orden batik beteko dugu eta kontent. Eta zu, Juan Cruz, ze pollita denak ikustea, denak hemen elkar, euskararen alde. Bai, arras polite, gainera herriko eskolako aur guztiek hemen daude ere bai, gazte kuadrilla bat ere bai, eta hola, herritar saila bat ere bagara, ez gazte eta ez aur, eta hola. Ze pollita denak elkar eta denak korrika egiten, ez? Testigu hartu eta horrengo kilometrora. Kilometro batin, goxo-goxoan, eta jazta, gaber segitzen dugun ritmoa, bai, gero buelta, gero itzuliko gara herrire berriz, eta goxo. Eta gero, zein baru zego, sariren bat herrien? Ez du, ni ez du just plani benpin, ez dakize gazteak ze planitzen dute, baina ni ez ni atxaldez lana dut eta ezin dut. Eta zu, berotu beharko duzu pixke eta hauen martza segitzeko. Indut, bai. Hora erosi dugu petoa eta ekita. Eta jazta. Bueno, pues gupagazi, ea herria rapatzen dugu, korrika iritsi baino lehenago. Zuek erin korrika. Bai, gero, gu jazu garra muerdin inen dugu. Mugara. Animo, ba. Venga, Ezker Mile. Korrika batzu bazketan dira, Txalo bero bat, txarutako, da Juanjo bere ziki ere bai, zerte bat, haupa. Eta lekuko aldaketa, txarutatik, Aizkungoetara pastuko gara. Aizkungo hainbat elkarten artean hartutuzten 2 kilometro. Eta bentxe, beren herri azpiko aldean, ez direk esatuko Aizkundarra. Urbilian. Haupa, ongietorri korrikara. Lekuko aizinera, jipi japa!
Aizkune nere! Aizkune nere! Aupa Aizkundarra! Gora Aizkundarra! Gozatu zuen kilometroak! Aintzinea lekukoa, gainerakoak pankartan nibeletik. Goiti lekukoa, goiti! Aupa zuen! Jipi japa, jipi japa! Guazen denok korrika! Jipi japa, jipi japa! Guazen! Goiti esko, goiti! Aupa Aizkundarra! K-O-R-R-I-K-A, korri, korri, korrika. Euskaraz martxan alai, denok korrika, denok katxikorreta. Aizkungo alkaldea entzegut hori edo nola? R-I-K-A, korri, katxikorreta. Solase mati marginola berakitza. Tximista, korrika, denok korri, korrika. Harin pausoak, tipitau Jipi japa, jipi japa! Jipi japa, jipi japa! Txalo, jo txaloa. Aio, aio. Ara. Ator gurekin ipelaio. Eta Aizkungo kilometroak aprobetxatuko du, Aizkungo kilometroetan parte hartuko duztunen izenak erteko, Aizkungo eskola, guraso elkartea, goletxea, elkartasuna elkartea, herria eta gaztia. Bale, txalo bero baden dako. Aizkungo 2 kilometroetako partaide guztien. Lehendabiziko korrika izanen dunek. Korri, korri, korrika. Posible ez bai. Euskaraz martxan alai. Hoxe da transmisioa. Denok katxikorreta. Gurasoetatik seme alabetara. Jipi japa, jipi japa! Korri, katxikorreta. Apa Aizkun! Eta bertzea agurra etola Aizkungo kilometroak aprobetxatuz, bia ekiden dako, bat irakasle eta bertzea ikasle, hemen dago Mario, alde batetik ezkerrean Aekako ikaslea, eta hortxe Lorea, Aekako irakaslea, irakasle hoia, baina bueno, txalo bero bat bien dako ere! Tori bimusu lau piropo. Jipi japa, jipi japa! Jipi japa, jipi japa! Ondolo egin, koloretan. Favorez sartu denak eskuineko karrilean, sartu eskuinera denak. Ze Lorea ez duzue gozaldu edo? Venga, korrika, korrika! Opa, Mario! Opa, Mario! Venga, venga, lasterka, lasterka! Bertenez ez gara Bilbora jatuko. Kasu autoekin, favorez! Errepidea eduki dago. Venga, lasterka, lasterka, guazi, korrika! Jipi japa, jipi japa! Jipi japa, jipi japa! Aizkune nere! Aizkune nere! Aintzialde nere! Ordoki nere! Bertalatze nere! Bozate nere! Bergara nere! Eta jaztak izkit Aizkungo auzorrei, Ta gauza bera egin dezakezuzuk. Euskaraz bizi nahi dut gozen. Guazi, lasterka! Venga, rima pizketan dugu, Lanean lagun artean. Badaide korrika! Endira joatean. Eta oean sartzean. Jipi japa, jipi japa! Jipi japa, jipi japa! Vale, apreciatuko dugu niveleko Aizkunar bidezan denara, argazkiko nibatizeko, argazkilariak ean prest dauden. Furgoneta pixket kaos dugu hemen. Argazkilariak prest. Vale, orduen, denak beti hautsiko gara, makurtuko gara, eta bat bita hiru erratekin albileko saltua. Bat bita hiru! Gau eta egun euskaraz bizi nahi dut, ta gauza bera egin dezakezuzu. Euskaraz bizi nahi dut goizean goizik, ez
eta amets bat nire naia da baizik. Favorez sartu eskuineko karrilan dena, favorez. Autoak edu dire kontrako norabitzen. Badaleko denenako. Haunit gara, hoi bai. Non daude izkugu eskolakoak, non daude? Ahora, ara. Ze peto politak dituzuen? Eskolan dituzuen? Euskaraz bizi nahi, euskaraz bizi naiz. Euskaraz bizi nahi, euskaraz bizi nahi. Jipi japa, jipi japa! Jipi japa, jipi japa! Eskuineko karrilera favorez denak. Favorez. Berriak eskuineko karrilera. Euskaraz bizi nahi dut goizean goizi. Sartu barnaz favorez. Orain bai, orain ongi. Gau eta egun euskaraz bizi nahi dut. Euskaraz bizi nahi duguleko. Aizkunen, Bastanen, Nafarroan, Euskal Herrien. Euskara. Etxean kalean, lanean lagun artean, mengira joatean. Euskara zaize politago gara dena. Jipi japa, jipi japa! Jipi japa, jipi japa! Apa eskondarrak! Eldu de kamioi bat, sartu eskuinetara favorezena. Makila luzez bidian Mendibitxidor berdiok Harin ordu askantari Dana emon bihar jako Jipi japa, jipi japa! Apa eskondarrak! Oazin, mantxo, Dana emon bihar jako Maikan askatasunari Hau denak aizkungo terrenoak, Sartu barnaz favorez. Autoak gai dire pasten, sartu eskuinetara denak favorez. Aio! Te babesa duen korrikak, eta alako babesa izan dezala eskualak ere. Baina solastuz, erabiliz. Euskadiko lur gainean Amargazteren lerdenak Makila luzez bidian Gazte dior Jipi japa, jipi japa! Oiek indartxuz dauzte, Gain eskolara garantzate edo? Igual ez, Aberri baten saminez Duri dabile Eskatu Rauli libre mateko, gaur libre. Askatasungo xalderun, askatasungo xalderun Zugarratia basua Bozate arriba du hemen edo nola? Eta intzialdekoi? Ere bai. Ordokikoi? Bat, ongi, ongi. Orduan oste aldrea, aberri minez kantari Bergarakoi? Bergarakoi ez? Bergarakoi igual ondoko kilometroa. Emon bihar jako Ara bozate arroa. Ba, oie, erratzu hartu, haupa gorena do. Jipi japa, jipi japa! Haupa eskudarra! Gazte horreik gorunztu Azta jaiteketa! Duen gibeletik, haupa zuen! Abestita ikurrinez Gola zuek euskaraz bizizatelako! Lainuan baino tirotxak Bertza da gerro dore Eta lekuko aldaketa bi euskaldunetatik bert euskaldun batera. Haupa, irregoizki lekuko altxa bihotza. Beti bezala, eskola mingainean, eta bihotzean edo. Haupa. Jipi japa, jipi japa! Jipi japa, jipi japa! Haupa eskondarrak! Eta jontziko bakian Izan da gara izkuan egunik kanta Eskaldun haua Eta bada Emon bihar jako Tranquil, son ritmoak gozatu kilometroa Matxer Dan askatasunari
Hemen gaude, pasadugu Arizkongoak eta orain Arizkongo herria eta Dolatxea dugu hemen. Kontatu zer modu, nola duzu nervioak, nola dituzun goguak dena bat, ez? Bai, goizetik ja nervioste. Bakizu etxean egonta ere patzen duzu bideoan korrikan ondagoen eta ja iretu ikuste dituzu lagunak, ezagunak eta ja iretu ederra, bai, gaina behazazu, seguna tokatu zaigun. Eta gero zer egin baruz, ikusten dugu hemen ere daudela bertzeak esperon, gero kafia edo... Segureski bai, ni, suertez korrikak onartzen du ere gutxi, laster gutxi iten du unok onartzen du, ni metro batzuk inintut eta retiratuko. Bai, baina badakizu korrikaren eguna sartzen zegula ordenako barneko indarra, baina bakizu zer malda dago hemen. Bai, zuek kilometro horra da, asmoa dut nik aintzinetuko dut korrika eta gane naiz berroeteko bentara, zean kilometro erdi bat badu ezkerra bertzaleak eta hor pixkate mugak austearen aldeko aldarria inen dugu. Orduan bi aldiz ikusiko dugu goreka. Bi aldiz, hoi da. Bueno, eta jakin dezazula heldu dela jendeko puru handia. Horrek bulkatuko gaitu orduen, gehiago segurazki, bai. Disfrutatu pila zuen eguna, zuen momentuaz, eta geroan mugan berriz ere karriko zuko dugu, bai. Ederki. Venga, gero arte. Tipi-txapa! Tipi-txapa! Aizkunen ere! Energia nahi zuen eskutarre! Aupa! Tipi-txapa! Azeien doketa hori otxotan goiti. Hora jazten dire komeriek hemen maldagoiti. Euskaldun ere honitzetan nola tokatu zaigu maldagoiti biltzea, baina beti pasten dugu portu gogorrenak ere. Eta gero beti aiagatzen da maldagoiti biltzeko aukera. Lege eta oztopo guztien gainetik, oien guztien kontra, aintzinez egitzen dugulako Euskaldunek. Transmisioak euskara solastu. Zuek etzaten eka. Tipi-txapa! Aupa! Ongiritxia naufragoei, asteroideen antokira, irterak bauten ez gara izkun herritik pastu, baina izkunko lurretatik bai eta izkun herrak hemen hauserki. Edu herriek, Euskal Herritik kursetatelan dago izkun, ezkerretara. Haupazuen, aintzina lekukoa goiti, eta eskuera mingainera. Sentiratzen gintuen, noben esanez, azkenean gizaki orok, Tipi-txapa! azkeneko Tipi-txapa! azkeneko batxari iritsi aurretik, erabaki hartu beharra izan zuten. Ies egin ala bastango errepide eta bastango gazteneta musike aurpegi alaiak oida, goite eta larritzen hasi zen ametxera hien asambarraian bi aukera soli ditut eta kegunok idatzi duen eta azterri idatzi duen ere bakarra hartu nuen ezena tokira igoko urte hau izituen lekuko hortxe urte hau ikusten aizkun ergazten eskutan hilbeti artistan beti irako gaztea, hora zuen bakarra hartu nuen ezena tokitik sartu favorez eskuineko karrilea mundura zure bila favorez hilbeti artistan sartzen zate, baina hori handik 2 minutotara berriz ezkerrera. Eskuineko karrilea, Raúl eta kompainia, eskuineko karrilea,
Jipi japa, jipi japa! Haupa izkunarrak azken metro zuendako, hortxe zuen herri egiteko aldia. Panorama ere, azte egiteko ezbatendako. Furgoneta bat heldu dut beretik, sartu favore Fernat. Jakitu dara biziko mala, orain lasaia. Orain ja baduzuela indar pixket, jipi japa, jipi japa! Baduzu indarra. Aizkunen ere! Indarra sobran. Musika tranquitxagoa lapatu dute, doike xelaitu delako edo. Eta Aizkundik, Herrietako eskolen 2. kilometrora pastuko gara, Herrietako eskolak eta Lanbide eskolak elkarrekin duten kilometrora, orain istente. Esker mila Aizkun erran bezala, Gaztiak, herrie, elkartasuna, guraso elkartea, doletxea. Euskara da kanporata, denok korrikara. Norbaitek gure nahi bali madu edo furgonetan baduen, Eta lekuko aldaketa. Handikan baitu korrika kasihera berria. Esker mila Aizkundarrak eta aintzinera, Badaketa, Salvadorren babeslean, emanen du lehena. Gure peletik Bilbora, abia da dinkorrika. Gure peletik Bilbora, abia da dinkorrika. Euskara da kanporata, denok korrikara. Eta hoiekin batera, herrietako eskola txikietakoak, Euskaldunak herrietan, jipi japa, jipi japa! Eta gure mintzaera zen dokarroa gozen. Gure peletik Bilbora Eta herrietako eskoletatik nudit horritzat, Erratzutik bai, Azpilkuetatik, Amaiurtik, Tigetik, Oronozetik, Oronozkoak indutean jalasterka. Euskaldun den guztiak burua altxapa dezan. Herrietako eskolak eta gora Lanbide eskolak. Euskaldunon hizkuntza. Jipi japa, jipi japa! Guztiek hause eskatzen Jipi japa, jipi japa! Nola zabaldua dagon, presia bezate. Gure peletik Bilbora, eta peto politoiak nori dituzu, Peto politoiak eskola. Bilbora, abia da dinkorrika. Euskara da kanporata, denok korrikara. Gogoa konpli dezala, Eta Lanbide eskolatoik Eskazetik kanpora ere, zaiatu egitezenatik eta eskora egin oso azten, karriken, plaza, parkean, ostatuen eguzietan. Bizturik sugarra, Euskara ez delako eskolako. Bilbora, abia da dinkorrika. Gure peletik Bilbora, abia da dinkorrika. Euskara da kanporata, denok korrikara. Bale, mantxotuko gara pizket, ondoko lekuko hartu behar duena horretago, tropentxoak irritxeago eta llegatzeko aitzina, bale? Eta sartu pizket barnatzeko. Berek nahi daukute konpreniarazi, bata bertzea. Bale, eta gero, euskaraz ikasten nahi diren, talde honetan euskaraz ikasten nahi direnak aipatzen dugu. Tiago eta Montxo, hemen bertentxalo bero bat, Irene hor dago, bera ere euskaltegien euskaraz ikasten, txalo bero bat beretako ere. Euskara da kanporata, denok korrikara. Oronozkoa, bueno, Oronoze bizi. Gure peletik Bilbora, abia da dinkorrika. Gure peletik Bilbora, abia da dinkorrika. Euskara da kanporata, denok korrikara. Jipi japa, jipi japa! Jipi japa, jipi japa! Eskolan ere! Gure peletik Bilbora, abia da dinkorrika. Euskara da kanporata, denok korrikara. Eta lekuko aldaketa, eskolako aur gehiago, haupa zuek, haupa garoa eta eskolakoak, Erratzuko eskolakoak, eta zurongo azaraz eskoletakoa, Amaiurko eta Erratzuko eskolakoak hemen aintzina lekukoakin. Euskara badu etorkizune, zuekin. Zuen nola zoazten zate. Eta parkean? Nola parkean?
Euskaraz doike. Eta plazan? Euskaraz ere bai, doike. Hala segituko, Tipi txapa, tipi txapa! Tipi txapa, tipi txapa! Haupa zuen, erratzun ere! Amaiurren ere! Azpikuetan ere! Aizkunen ere! Lekauzen ere! Arraiozen ere! Oronozen ere! Zigan ere! Gartzainen ere! Eta almandozen ere! Eta uste du denak erantuztela, seguro. Ator gurekin ipelaio, pozik bizi euskalari heldu. Nor dira Maiurkoa? Eta ratzukoak? Ordena Maiurtarra eta ratzuak. Ertzerri emateko norrai badame? Favorez hartu eskuinetako karrilean, furgoneta pastu beharra nima entzinera. Bagazio txondo maite mantxo. Tipi txapa, tipi txapa! Tipi txapa, tipi txapa! Haupa Maiurtar ratzu! Eta Maiurtar gehiago nizezkigu ikorrikara. Etorriek! Plazer bat Amaiurko baztereta ipastia. Eta ea noiz pasten garen Amaiurren ditik ere. Tipi txapa, tipi! Lekuko aduten ale, favore, eta intzinia, bertxegun segi beretik. Hoxe, mantxo, garba. Ez dago presen. Hoxe, gozatu. Teien tepile meno txondon goiti, Amaiur aldera. Eta hau ez dago idatzi, baina urtetik urtera jende gehiago gara. Bueno, pues kontatu pixka, ez da moduz nervioak, ongi? Bai, ongi, eramarako. Egualdi eta laguntzako, eta bai. Bai, proieztu dinpin, alako egualdekin. Eta zema kilometro egiteko intentzia duzu? Ez dakit, otsondoa dinpin agatzen magara, otsondola, eta gero kusko da, horti goiti. Gero gainbera du, bai, bine, bueno. Hori erramarazun, zoitu gatu zaizu emalda derra egitea. Bai. Baina pollita da Maiurren ere ez, hartzea eta... Bai, arras puite, herri onduti pastia, pena herriti ez dela pasten, urte bat ematen pasten zaikun, bine, bueno. Bai, ganta torri beharko zuten. Bada pasare, bada pasa, bai. Pues urrengoan proposatu beharko zai, Bai, ami urti paste aldiren. Pues disfrutatu egunaz, hemen zaudete kuadrilla txiki bat, eta pertzia pentsatzen du joain direla polliki ere zei batzen. Gaurko eguna aztetartez ez da egunika proposena. Ez da, aproposena. Bueno, alduzuenak hemen zaudete. Bai, aldugunek hemen gara, eta herriko aurreke hortugu numaitere, tugu bertze kilometroan. Bai, ikusitugu. Bai, Ordan denak elkar egin duzu puzka bat. Bai, intentzio izute herrinet horretzen diren, txikinak usko gartzituten horiek. Bueno, egin duzu. Eguna probestu eta ongi pasa, bai? Bai, mil esker. Venga, zoi, agur, aiom. Tipi txapa! Tipi txapa, tipi txapa! Haupa zuen! Tranqui, mancho. Ez destutu. Eta lekuko aldaketa istentia. Eskermile, herri txikietako eskolak eta Eskermile lanbide eskola. Eta orai Amaiurtarra pastuko dugu lekukoa. Hemen eskuinetara, garoata, eskuinetara pastuko dugu lekukoa. Eta ongetorri Amaiurtarrak ere korrikara, hartu ritmoa goxoan. Tipi txapa, tipi txapa! Tipi txapa! Haupa Amaiur! Kasu peto bat lurrera erori den. Kasu furgoneta bat heldu da intzinera, bale? Sartu eskuinera denak. Xabi, eskuinera! Xabi, sasoian, Kasu...
Esker mile bertzein ere korrika laguntzeagatik, kilometro hartzeagatik, eta lekukoa zintzo eramateagatik, Amaiurko zintzoa. Zuek zuen rimon, Guk esperatuko. Jipi japa! Ea Maiur, ez da hitu, jau zer hemen, Jipi japa! Jipi japa! Horai bai. Nondik heldu zate eskolatik edo gaur entzate eskolara ba? Kantzate pixken, YouTubeen kusi anontzagon korrika eta torri zate, ez? Arraso. Gaur beste egune da, Euskaran egune. Hori baina besta polita hauek ez da. Eta denbora ere lagundu. Zuek tranquil, gara eskapatu. Zuaitzak bezain Aupa, Javi, alkatea orai lekukoakein, Amaiurko alkatea, eta bertze herrietakoekin bezala, Javik ere solasen bat indarko du, baizu hola, minuto pare bat pentsatzeko terra bat. Mira, mikrofono eramen datzuten. Jipi japa! Dema ez dute Amaiurtarrak hemen. A ver, cuadrilla, erra. Hola, cortita! Jipi japa! Apa, Javi! Gorazu! Jipi japa! Bagazti mantxo! Amaiurtik ere pastuetan ez korrika. Pastu berko da, oze? Pastu edo hasi. Zarra kastelura eta rigoraren auzolan eredua eskutik eskura hori ere bagara. Sorgin baten azken kanta itoizko kaletan. Aupa, kamiseta ere gazte horrekin. Maixux eta erramunen herrian. Jipi japa! Maitasun eskutiz baten bide luzea, Siberutikan mende bandera. Maiur jeskoineko aldean dugule, ez dakit argazkilariak erne daude, baino argazki egiteko, hola, zerbait egiten dugu. Orduen, dena jautziko zate 20, eta niba biru eztekin animeleko saltoa, bale? 20, balbita iru! Aupa, Maiurtarra eta gainerakoa! Gailur berrietan basurdearen Berriz ere argazkilariak lo harpatutu, berriz ibarko du. Agurain aldera Orduen berriz, Larruzera 20, balbita iru! Aupa, Maiur! Ezkerraldeko aeka saretuz lurra Jipi japa! Zarretan Barinako bidane baskaran Maitasun eskutiz baten bide luzea, Siberutikan mende baldera. Eskolako aurrek ikesi duzu kantu edo nola? Hunkeraren fandango berri bat bezala, bidaia berri baten bila. Nahi duzu kantatu? Arrannoaren egaldia kantatu hortik berriaz Korrika! Irrintzi zarra da hogaztetan Ongi, gaitzen da hemen, Lau buru bat gato batean baino, Euskara gara. Ilargirik Eta lekuko aldaketa! Gora,
Hauen markadore eta guzikin edu zezkigu. Eskermila Texarra, 6 gurekin lasterka. Eta ongitorri bastan bilazoa turismo elkartekoei. Zuek ere fit, urtero, korrikaren edizio gutxietan hemen egoten zarre. Lekuko hartu eta iotak eskolan aldera azterka. Haupa zuek! Jipi japa, jipi japa! Jipi japa, jipi japa! Haupa zuek! Haupa bastan bilazoa turismo elkartekoa. Bastanen ere! Guazi! Gauze iparraldeko ikastoletan pesta da edo? Hemen daude iparraldeko ikastoletako irakasle guzti lasterka. Kutxazar eta ilun batean ezkutatuak dituen eman gabeko musuak. Betetzean neuzkan amets guztiak beldurrak eta pozak isildutako Haupa zuek! Baina zure begiek erakutsi didate zure beharra dudala. Baina zure Goiti lekukoa, goiti! aitortu didate hamaika mundu batean. Kutxazar eta ilun batean ezkutatuak dituen Doia zitxo, markadoria bitu duzu, Arasongi. Bai giroan, barre artean, bote bana eskuan, emango dizkizu dena. Batuko duzu etxebertuko orduan apaiteko hori edo? Sentitu nahi dut, zure alboak goizero esnatu, eskutik gertu bulak gainditu. Haupa zuek! Tipi japa, tipi japa! Kantuz eskertu. Tipi japa, tipi japa! Bueno, eta hor kamaran zuzenean guzten nahi direnei eran behar, bastan bidazo turismo elkartean barne, odera ipat alpetxe, eta estarrenimendu, eta paraje pollito autu nahi bali nahi duzte, gure turbintzen direla, ongitorriak izanen direla, eta horako jende isegoak egin dira ongitorriak. Txalo gero bat, bastan bidazo turismo elkarteetako. Haupa zuen! Jende majo eta gainera sasoikoa, Sentitu nahi dut, zure alboan goizero Sartu autoekin, sartu eskuinera paure. Norbaiten gura nahi bali madu, eskatu hemen. Zure alboan goizero eskatu, eskutik gertu mugak gainditu, txalo guztiak kantuz eskertu. Kasu favorez, elude kamion bat gibeletik, sartu eskuinetara, Beñat, sartu eskuinetara, eskuin. Korrika zerren ez dakitenek eta hemen gusten gaituztenek, furgoneta baten gibeletik egunta gau lasterka pentsatuko dute. Azero kuadrille, baina olako ero kuadrille egiten du haundi herri hau eta hizkuntza hau. Gora zuek, ero kuadrille! Tipi txapa, tipi txapa! Amaia, retirada edo? Ara, lanera, haupa zuek! Tipi txapa, tipi txapa! Norbaitek lanera gana ez badu, justifikanteak egiten dugu hemen furgonetan, Eskatu. Boxoa. Bueno, hemen, aintzinetik pastuko garen hau, bastan bidazoa turismo elkarteko kide da, ez dara? Hoixe. Mira ze paraje politean. Hau zerri derratu, zer dago? Bueno, bada espada,
ikusten nahi direna jakiteko ez da erratu, Amaiurra. Norbait nasi balima da, hortxe dago Amaiurko herria, ezkerraldean, ez dakit kameran kusiko den, baina bueno. Jipi japa, jipi japa! Badazi goiti mantxo. Hau baino malda hundiagoa gainditzen dugu Euskaldunek, egunerokoan gainera. Haupa zuek, mantxo. Indarrak neurtu. Unanoa nekatzen ari omen da pixket, Gorri ikusten da beti. Rimo gorria. Haupa zuek. Xabi Badaia, Azpilkoetako kilometro egitera. Jipi japa! Eta jende hauniz dagolaik pollite da korrika, baina taldetxoa hola txikitzen delaik ere badu xarma berezi bet. Azken metroak. Eskermile, azken aldiz, bastan zidazoa turismo elkarteai. Haupa zuek, Eskermile korrikan parte hartzeagatik. Ongi etorriak izan ezate, ondoko aldietan ere. Eta orai... Menditugu Azpilkoetako herriko kide batzuk. Bueno, kantatu pixke lekukoa zeinek hartu baruzu, hartu lekukoa? Bai, eta zer moduz, entrenatu duzu, berotu duzu? Bai, pizka bat. Ze hemen baduzu malda ederra goiti, Bai. Bueno, eta zuek zenbat kilometro egiteko intentzia duzu, Nik bat, lanetik eskapatu naiz eta bat bakarrik eginen dut. Baina, bueno, pollita da eguna horrela ez lanetik eskapatzeko eta egun ederra, Euskararen alde. Zuek usten dut prestatuago zaudetela? Bai, prest gaude. Eta ze intentzia duzu? Kaskoraino ailegatzea, printzipioz, aberrea beroak ez du kalterik egiten edo olako zerbait, baina bueno, hori bai. Bueno, ikusi ditugu aurrak daudela betien, horiek ere badute malda pollita una tirizteko, ea hemen hartzen dituzuen eta egiten duzena ongi eginagonen da. Bai, erran behar dut, Roberto kartuko duela lekuko, hasi da aurten Euskaltegian, horregatik ez duzu irantzun, Jolin, nongo zara zu, Roberto? Iruñakoa. Iruñakoa, eta torri zara bizitzera Azpilkoetara? Bai. Joe, ongi torrira gure baiarara? Bai. Eta horea da, hola Iruñeko norbait euskera aztea gurekin? Bai. Pues disfrutatu eta ongi pasa dezazuela bai, eguna. Venga, zuei, Aio! Azpilkoetarrei, ongi etorri korrikara! Jipi japa! Haupa Azpilkoetan ere! Haupa Azpilkoetan! Guazi goitik mantxo! Kasu autoekin, sartu bat nazaure. Bueltaka daukat burua bezaukerarik ba alda, hemen ez dut ikusten nire geroa. Jipi japa! Azpilkoetako eskola ere gaur gutxe galitu da, Eta herri ere kasi. Bueno, eta Azpilkoetarren artean, hementxe, bere buru euskaldutu den bat, eta bere buru euskalduntzen nahi den bertze bat. Txomin eta Roberto, txaro bero bat bietako, Azpilkoetar euskaldun berriak. Haupa zuen! Haupa Roberto! Eta Azpilkoetako alkatia ere ikusi dut hor dagoela. Eta gainerako alkatiak bezala solasen bat iberko du, Horai ez dut guzten, hor dago. Badaleku bat, Arrobia plazan, tubo korri bat, San Fran auzoan. Errai oso alkatia jaintzitxeago tortzeko. Gusten dutela hor dago Giberia. Haupa zuek!
Haupa, Azpilkueta. Lekuko aintzinera, favorez. Lekukoaren bizikoa. Lekuko aintzinean. Haupa, bagazti goiti mantxo. Jipi japa! Jipi japa! Azpilkueta nere! Apaioan nere! Noike apaioan? Urrasun Azpilkueta da edo Amaiur da? Arribiltoan nere! Eta urrasun? Azpilkueta da edo Amaiur? Ez dakit, galiten dut. Zuaztoi nere! Eta ez dakit baino usto gehiago. Amaiur ez da Azpilkuetako auzoa, Haupa, Txomi! Haupa unai! Jipi japa! Eta Ana hasi prestatzen, Mikrofonara mamarratzuk, historria! Vale. Nasi zaitu garkatu. Horren libratu bezate. Doike bastakin solastu behartzela. Lekuko aintzinera! Jipi japa! Haupa, mugitu lekukoa hola. Ez ereki, Goiti. Haupa zuen. Amaiurrekin errandu guen, Azpilkuetatik ere pastuako korrika doze. Bergaratik goiti igenta, venga. Hor dago Xabi, eskatu jozu Xabi. Korrika Amaiurretik, Azpilkuetatik pasatzeko. Aintzinera! Azpilkueta nere! Eta horrein behar dugu, Azpilkuetako sarreran batzeko argazki pollit. Baina gero komprometitu hartzate Azpilkuetako herri sarren batzera, koadro batean edo. Orduen, dena jautxiko zate behiti, eta nik bat bita hiru erranta gero nenduzu animeleko saltoa, bale? Venga, beiti, Azpilkueta eta gainerako herriek, bat bita hiru! Haupa zuen! Etzaten nekatu gainik, Ezkerra eskuinera sartu, favorez. Hola. Zu erdien, lekuko erdien, bale? Hemen txe. Hola, xe. Nortaraz du. Aner. Haupa, Aner, goiti lekukoa. Azpilkuetakoa zara? Ze auzotakoa. Zuaztoikoa? Haupa, Zuaztoi. Zuaztoi euskaldune doike, Nola itzen zara plazan, taparkian? Euskaraz? Doike, Mantxo, Mantxo, ez dugu prizik. Era, lekukoan edute bertzek ere. Haupa, traki. Goizuan, ez nekatu. Bueno, nekatu baino pixke bakar. Jipi japa! Haupa! Hau da maldaik zalien, hau pastuta, dena maldabitik esan. Hau Azpilkueta! Jipi japa! Eldu de korrika, 8 mongoiti. Animele
Nitzaleko eguzkekin, manduzu eguzkitako krema? Nitzala, Santa Grazitikan, zarra kastelura, eta rigoraren auzolan eredua, eskutik eskura, hori ere bagara. Jipi japa, jipi japa! Zorgin baten azken Jipi japa, jipi japa! Eta azpilkuetatik lekauzera! Euskara beraz bagara. Lekauzko herrikoak, bai, gusten dugu aurrak, helduak, aitetxi, amatxiak, denak. Kontatu pixke, zer moduz, malda goite duzu gaur, Bai, baina ez da soera, bai, malda bada, bai, espiti goitea trabar, baina, bueno, gustora. Baina bera ze pollita ez, bilobari ere erakusten ja... Baina, bai, irubela unaldi. Hori da, hemendik urte batzutara ez, berak ere argazkiak ikustekin arraindu neite txikin gaten nintzen txiki-txikitatik. Eta maindat beraneri. Hor suertia den. Ez dakigu, bueno, zer modu, zegoen ederra trazaizue, ez? Kontatu pixke, noreño baduzu intentzioa egiteko? Eldo nitzuna eta, venga. Guti. Eldutire gehiago eta aguantatzen dugunera. Baina bira ze pollita, ez? Denak hemen elkar. Daike baiet. Gero guraldi ederra trazaigu. Eta eskerrak, zeren hau eguraldi makurrekin. Gaizki. Bai. Gaizki denak. Eta hemen ere ikusten dugu, herrikoak denak hurbildu zaretela zuek ere, euskararen alde, laguntzera. Hoixen, bai. Eta gazteak animatzera pixke. Hoixen. Bai. Hoiekin dezatela laster eta goen gara bultuita. Bai, baina gero bertziak azki dute espezia gozariakin, Hoixen, indu, ja. Induzue? Zu baina hoi, nik uste non zela gero, orain Zabela betiakin inbar duzen. Gutxi. Azo bazkaria pres. Alabak santzian, txiki gonbitua joto eta amare bai, ordon. Jo, elegante gustora. Bueno, intzaizuela gustora pastu egune, bai? Eta animetu fuerte, ahotsak horra hasi berotzen heldu direla hemen fite. Bai! Venga, Esker Milauniz, aio! Raketa! Eta, haupa zuek! Jipi japa, jipi japa! Jipi japa, jipi japa! Haupa zuek, goiti lekupa! Fandango berri bat bezala, iraia berri baten bila. Lekauze, ere! Almadi berriaz. Eta nor dugu hemen lekukoa duena? Irrintzi zarra da hogaztetan. Bueno, Maria Ángeles eta Josepi hemen lekukoakin. Xalo beroa biendako, unetortzeagatik lekuko hartzera, euskaraz lekukoa. Agurain aldera, larruzera ikitako milaka txola. Jipi japa, jipi japa! Jipi japa, jipi japa! Lekauzen ere! Lekauzen ere! Hau da transmisioan irudie! Gurasoetatik seme alabetara! Belaunaldiz belaunaldi! Eskola intzinera, lekauzen eta gainerako herrietan! Jipi japa, jipi japa! Jipi japa, jipi japa! Iraia berri baten bila. Esker Mile Maria Ángeles eta Josepi. Almadi berriaz. Haupa zuen. Eta orain Maiari eta Lorea. Maite alaba, orain. Mantxo, guazin goiti. Jipi japa, jipi japa! Jipi japa, jipi japa! Kasu autoekin, favorez, eskuinera sartu. Eskuinera sartu, favorez. Eta lekauzen, lekuko hartute aipatu behar da, badela, azken zutetan, zenbait buruko mimaten duen proiektu bet, Arostegiako proiektuak txekustetu, kamiseta hori betzu. Eta erran nahi dugu hemendik, Otxondoko maldetatik eta lekauztik ez duguluen nahi olako proiektuik. Ez duguluen nahi bertze, eskuarai animeleko kaltia ere inen liokelako. Eta ez dugule utziko bastandarrek proiektuei bastanen iten. Opa zuek, jipi japa, jipi japa! Jipi japa, jipi japa! Arostegia! Arostegia! Opa zuek! Zergatik gaude hemen, maitia. Ardiz betetako belai berdea. Korrikan,
Euskaran alde gaude doike, Euskaran alde iten dugu lana ekan, eta doike Euskaran kontrako proiektu guztien kontra gaude, tartean Arostegian kontra ere bai, Arostegiako proiektuen kontra ere bai. Aupa txiki! Aupa izpe goiti lekukoa! Jipi japa, jipi japa! Jipi japa, jipi japa! Aupa zuen! Esku hauniz behar dire, Biletak eta lekukoak eta denak eramateko. Bizi hor baina, soilik mamuak. Golf makiak hau, txilur guzti hau, bastandarena da. Lekauzen ere! Oarrizen ere! Arrazkazanen ere! Eta jaztak izkita oso gehiago, Badire gehiago? Sagarrotegien ere! Hoi ez da uztua, baina bueno. Aupa lekauztarrak! Zuek ere urtero bezala mentxe, edizioro bezala. Eta kuadria ederra binduztate, Aste arte buruzuri betian. Biba zuen! Hau gazte eta zain gazte. Jipi japa, jipi japa! Jipi japa, jipi japa! Bale, aipatu, Lekauzko kilometroa, Lekauzko herriek eta Legate elkarteak hartzen dutela parte. Orduen txalo badenenako, Lekauztarendako azken finean, haupa zuen. Kilometro malden atoko zuzentu zuei, Naitez, patratzen. Jipi japa, jipi japa! Jipi japa, jipi japa! Aupa lekau! Teieri jauregi txabol ezkutuak, belaietako izer ditan tabakoitza, ez dira sartzen, zuen sakereta. Aupa, goiti lekukoa, goiti bihotza. Kasu autoekin salto eskuinera. Horaixe, laituko da pixket, Jipi japa, jipi japa! Jipi japa, jipi japa! Ja, nespaitere Lekauztik ere pasten dugun korrika, erran bezala. Ondoko urte batean. Lekauzen ere! Lekauzen ere! Doike ba, Lekauzen eskuaraz. Jipi txapa, jipi txapa! Guazin, guazin. Una noa ez duzu oiuikiten ere, nekatue. Haupa zuek. Oinik, Oronostik ere badire batzuk hemen, oinik lasterka. Mantxo, mantxo. Haupa, Ernesto. Ekide hoi Ernesto ere, txalo bero bat beretako ere. Haupa zu. Lekauzen ere! Lekauzen ere! Musika itzeli dute, zaki zerbait erran nahi duzuen edo? Oida, zuek kantatzeko izanen da. Edo Ernesto violina jotzeko igual. Guazi, guazi, mantxo, mantxo. Diskoak itu da, igara diskoak buelta ematen. Jipi txapa, jipi txapa! Jipi txapa, jipi txapa!
Bueno, lekauzen ere, legate elkartean paseko argazki poli bat imar dugule ipatu dute, eta, bueno, batzu ja falta dire, baina, bueno. Orduen dena jautxiko zate behiti, erran bezala, astioko kilometroetan bezala, eta bat bilu indian anieleko saltua. Behiti, bat bita iru! Opa! Hemen dugu ezagir BKT, BRT, eskubaloikoak, rugbikoak, bueno, zeinek hartu behar du kontatu, hemen ikusten dut zenbaki bat Jon, eta hemen bertze bat miren, bai? Bueno, kontatu pixke miren, ze nerviostuak, konten, Jon, torri urbildu venga, Jon. Beha, horrela dugu eskubaloikoak eta rugbikoak. Kontatu zer moduz? Nervioak, nola duzu, Jon? Nervioak konten? Bueno, beti bada ilusion pixket, ez? Korrikan parte hartzeko aurten ere, eta berriz konpartitzeko bekatekoekin kilometroa. Ze polita, ez? Baztangola, bi kirolak, elkar, ez? Eta bai zuen arloan eta denak elkarrekin kilometroak egitera, ze goza polita? Bai, azken urtetan online dugu elkarrekin, justu aiztion komentatu dugu eta polite. Eta zenbat kilometro batu zintentzia egiteko? Bueno, maldagoiti unten. Horendikan falta duzu maldagoiti pixket, eh? Ez dakit, saiatuko gara albezen bertze egiten, baina maldagoiti unten kasu. Haidu bero gainera eta... Bai, bueno, eguna ongi probaztu dezazuela, bai, egiten duzuna gustora. Eta gero-gerokoak. Bai, jain, azken mila honiz eta disfrutatu, bai. Ekera argazkin aternaitzen dut, eh? Hapa lekauz eskermile! Eta lekauzik, lekukoa, BRT eta BKT, kiroltalden dako, Rubi eta Eskualoia. Momentu duten Eskualoikoa, baina hortxe Rubikoak ere badire batzuk. Eskermile, korrikara bat iteagatik, tortxeagatik, lekuko hartxeagatik, kilometroa erosteagatik. Eta Eskermile gehien bat egunerokoan, zuen kiroletan euskara zabaltzeagatik. Hoi da garrantzitsuena gauz guztiuntek. Haupa zuek, guazi mantxo, zuek fuerte zauzte. Jipi japa! BKT ere! BRT ere! Oide, hauten balona ez duzu karri hori? Balona eta kerra bata. Gano goztu entrenamentu eta duen. Gaur hau da entrenamentu, Lasterka Michel. Bideratera gara, korrikatera gara, herri garoko gara. Hau da erdi maldabeiti da, tokatu zaitzen kilometroa erresa. Lekauzkoia izego gorra bat tokatu zaila. Haupa miren da hauza. Haupa zuen. Jipi japa! Guazi! Kilometro bat bakarrik lepora llegarteko. Edo bat terdi. Gero dena beiti. Bilboraino manda beiti da. Zuek zerzate, eskubalekoak edo rudbikoak? Eskubalekoak zuek. Rudbikoak ya deskogatu direk bererat edo, Haupa zuen. Jipi japa! Haupa, bastango kirol euskaldunek. Haupa zuen. Mantxo. Oinetakoak lotu, tautzi oinei libre, belarretan urtozik. Tu prestatu etorri zara eurekin da dena. Motxila, ure... Ongi, hola torri behar da korrikara prestatu, Mundu asko dago, sentitutakoa, sentituta hitzekin. Jipi japa! Haupa zuen. Arantzak erauzteko elkarren ederez. Eta bekatetik BKTera, hortxe eskuz esku lekukoa. Eskermile haize, gurekin
kontaktuan patu eta Rudiko kilometroa sintxo urtero bezala enkargatzea batik otxe. Pablo, ez duzu ekarri gaur? Alferkeria. Jipi japa! Hau pasuen! Txiko atxetan sartzen ere, tranquil. Bagazti goiti. Ixtente lepua. Zuekin mundue konkistantzera gaten alda. Baina, bueno, ez dugu mundue konkistatu beharrik. Euskal Herri konkistatzekin aski dugu, Euskarakin konkistatzeakin. Jipi japa! Haupa! Aitzine mugiro, aitzine baino goxuan, Aiztate tropela txikitzen gibero kaldetik. Goxuan, ez dago prisa. Saiatu errara denak elkarrekin pasten lepoa. Ego ya maldabeite goxuan. Oiana oinik ez da izerriten hasi ere. Iñaki neketan handu dira izo. Guazin! Kasuen, autoekin, favore. Sartu eskuinera. Urdazturiko kamiseta duena, favore, sartu. Opa, Danor gerraintzuene aste arte buruzuri betian, otxondon goiti olako jende kuarrile bilduko zeni lasterka, Denek libre hartu elanian edo? Holatxu, haize elanian libre edo? Ugiro, lanian libre? Hola. Fati den soinua zabaltzen dut mundura. Guztiok bat egitea ezinbestekoa. Bakoitzaren nortasuna errespetatzea. Motorrak arrankatzeko momentuko aukera. Gurea, herrikoa, korrika. Tipitapa lortzen merezituguna. Martxan jartzen hasteko egin zazu klika. Ez dugu Jipi japa! Pausuz pausu, gure ritmora. Jipi japa! Eta lekuko aldaketa, Eskermile berrete eta bekate. Eskermile, eta ongi etorri, Estibeltzako lagunei. Estibeltza ere! Eta hor dugu Estibeltzako kideik gaztena. Nor dugu hor? Apazue, goiti lekukoa! Praktikatzea, euskara gure artean bizitzea. Jipi japa! Jipi japa! Apazue! Sartu favorez eskuineko karrilean. Guazi, macho. Hola. Txiki-txikitetik korrika zer den erakusten. Hala behar du. Bueno, hemen ditugu Estibeltza elkartekoak bai. Zer moduzuek, gogotxu torritzate edo nola? Izitue, ja urte bat kilometro bat ingabe, eta ez bi urte, ez duena kilometro bat iten lasterka. Eta unkituek ere bai, hola, egara segitzen pixke, sorosin haitzen eta hola, eta unkituek ere bai. Baina konten ez, holako ez dakit urteka beti tripagan nabaritzen dire ilusioak eta dena atratzen da. Bai, hoi da. Eta zuek, eta nola pasatu garuze batetik bertzera edo nola inbaruze? Denak elkar edo... Berez, umiak izan direra emango dutenak kilometroa, lekukoa, eta gu gibiletik gain gara, aber seitzen dugun. Doike baiet, gero inen duzu maldabeiti berriz. Gero bazkari goxo bat eta listo. Bueno, pues ongi pasata disfrutatu. Baitazek ere. Venga, agur!
Jipi txapa, jipi txapa! Jipi txapa, jipi txapa! Goazen goiti mantxo. Ta bueno, hor, kamara mertzaletik ikusten nahi diren hoiei, erran Estibeltzak, Sagardotegi bat duela, Larraldea deitzen dena, lekauzen dagoela, eta txuleta erra iten dutela, orduen hoxe, nahi duzuela, txuleta honba jateragan, Larraldea Sagardotegire, Sagardo freskoa eta txuleta goxua. Jipi txapa, jipi txapa! Jipi txapa, jipi txapa! Eta gaur doike bere kotxeko robotaren lanean aire fuerte. Haupa, Xabita Oianko, eta Marijo. Oianko lanetik duretu de? Da bardin, bizi zain garesti. Jipi txapa, jipi txapa! Estibeltza ere! Larraldea ere! Larraldean eskolaz ez dakiena ezin da sartu, Bueno, bai, sartzen alda, baino. Munduen ibilik herri zen bizi. Guazi, mantxo. Dagabetan iserrak ikusi, baina luxu bet bigurtu da espaldi. Segirizek hau dana. Hau paitzia eta Marijo, goitileko paitzia. Nahi neban kotxe zuri barrize. Hortxe. Listo, ya pontu eguria da, otxondo eguria da. Estermile Marijo, aio. Xabi, entrenatzen ibilidea korrikarako, tengo. Haupa, bea. Eta beai, berte txalo zaparrada bat, bera ere Euskate egin dagoela, Euskara ikesten notxe jotake. Haupa, eta ongi etorri Euskaral mundure, Euskaral mundu pollituntera. Eta Euskalduno batzutan gure buru egiten diogu opari hau da korrika. Noizean behin alaitasun betzuk ere bat duguleko. Korrika baino gauza laiago guti. Goxoa. Jipi txapa, jipi txapa! Jipi txapa, jipi txapa! Hau pasi! Aize, orain ja mandabitida. Demoten dan hasi txaroten bueltan, inor jodidu barek ibiltzen mundu. Kasu horrez, kuñetan sartu Goizeko amaikak, daundino gogean nahi neban talde guapo batekin. Baina loka txiki infernu baundi, elkar mokoka bat abestieri. Jipi txapa, jipi txapa! Ostike beti! Jipi txapa, jipi txapa! Eta bueno, aigara gora inbertza argazki polita tratzen, eta antxe Sagardotegien batzeko ere argazki polita traberko dugu, ez dauztela Estibeltzako hainbat kide orduen. Bertze kilometroetan bezala, denak jautsiko gara 20, eta bat bita iru erranta gero, animeleko salto inen dugu. Bale, 20, bat bita iru! Eapale! Ongi denak? Bale. Txapa eta margoketa pixket eta listo. Korrika badator! Otxondora! Otxondoko bazterra garrotzera, Xabi. Haupa, Xabi, eta Bianco. Gaur saioa pentsuetan ere beste eguna da, gaur behiak pentsui gabe. Eta Larraldean gaur beste eguna da, nola? Bai, asteburuan egonen da non josta. Pupelako dik Sagardo freskoz betiago de Larraldean. Euskal Herriko ikusle gutxiendako Larraldeako pupelak Sagardoz betiago, erekitzeko prest. Reservatu, torri baino zitiago. Larraldea bai delako Sagardotegi autentikoa, goxua. Furgonetako egerte dute bautela gogoa tortzeko. Lekauzen hortxe mendien, Sagardotegiako fedore bat ona, goxo-goxoa, txikien, familiakoa, hurbila, euskaldune.
Gero Xabi batzutan txuletak erretzen zaizkio, baina bueno, bertzen azon. Haupa eta lekuko aldaketa, haupa zuek, ongietorri korrikara, ez beitixago dago lekuko aldaketa. Baina horrein ja bai manda beiti, Puk. Haupa, Bianco eta Xabi. Tu dugu ja maldika hondiena, Haupa zuek. Eta hortxe sartu dire, bertze, ikasle eta batzordekide batzuk, repita Laura horiendako ere bertze txalo bero bat. Haupa zuek, esker mile, zuen korrika antolatzeko laguntza eta zuen euskara ikasteko aleginegatik. Gora zuek! Hora bai aize, mandabiti. Jipi japa! Bueno, iritsi gara poieki otxondo gainara, bai? Hemen gaude fantxike arropa dendakin bi urteka bezala, zuek fijoak zarete beti euskararen alde, beti borrokatzen, nik beti hola ezagutu dut zuen familia, kontatu pixke, zer da zuen dako gaurko eguna? Pues hori izut sola zikutela dago, super emozionatu. Ez naiz estrañatzen, Betitik gainera. Ni nago barkatu, baina ni emozionatu nago, zeiak arrezketa egiten. Baina gainera emozioak bilpilean mundu guztien dako. Eta hauen dako gehiago, ze hauek transmititu gaituzte orden. Iten dugu rekopilazioa eta baditugu argazkiak, 2. korrikakoak, 3. korrikakoak, 5. korrikakoak. Bueno, baditugu peto vintaxeak, gaur, karitugu dena peto zaharrak bai gintuenak, eta bai. Ze pollita, Hoi transmititu dakute eta mantentzen dugu. Gaur egun mantentzen dugu. Eta gero ze pollita den ikustea hemen, eta langileak zuekin. Da familia bet, dire gure familia. Pantxiki 10 eta laurdenetan etxi dugu, eta torri gara gozaltzera honet, gozaldu dugu. Ze pollita. Eta oraia kilometro korritu eta gero bueltatuko gara, eta txaldean erekiko dugu normaltasunez, baina. Baina lasaia. Pollita, ze, hola ikustea 2 urteka, aita ere hor dago. Hora ez da gauze. Aita txiketanik ez dugula izterringo, ongo gara bazterrian. Baina hemen zaudete. Baina ni pixket, ni pixket. Baina, bueno, Mikel ikusi dugu. Mikel bizikletakin, ikusi dugu ja Oronozen, eta Oronostik uneraino, Hore da potroso bat. Eta gero, bueno, hortan duzuzuk ez zuzu egin behar dira, baina hemen zaude animatzen, dendako guziek. Bai, eta aitatxekin norbaitek egon behar dut, nik, nire naiz torpen nagona, orde, bueno, pues aitatxe eta bi torpeak, baizterriak baino ikusko dugu. Bueno, gero gan beharko duzu bertzen bila. Guia atzotik, ja kasi lo ere zininez gaur. Ez naiz Atatxalde guztiere telebistan korrika ikusten, eta bueno. Gure urduritasun energiakin piztuko ginoela Elizondoko argi guztie. Hoi, energia izango balitz, argiztatuko ginoen Elizondo. Baina ze hitz pollitak egiten, Pues a ber, gehiagotan eta haunditze gehiago egiten duten, hola. Bai, eta bueno, kusten da giro derra dagoela, ikusiko duzu Elizondo eta unak zen bat. Ze gauza lehendabiziko korrikak hau ez zirela, agertzen ginen ordu tapiko lehenago, etzen agertzen. Atzora itzen ginen, adibidez arbadugu argazki bat, 5. korrikakoa, baina 5. korrikakoa, nire lengusinak horritzen zituen, gure kilometro fantxikekoa batzu gehiago etzielako zenak saltzen orduen, ez du jende gibelian, eta ze diferentzia, ez, gaur egun, zenba jende baden gibelian, batzutan gelditu behar da, eta orduan ere behartzen igual gaur egun baino gehiago, gaur egun ere behar da, duri gabe eta beharko da, baino. Akaso gaur egun dugun, horreri esker. Bai, oida, orduen hasi zelaik horren mantentzeko lagundu ginoen. Eta zuei esker. Beti apostatu dugu hortaz. Bai, beti. Transmisioa, bai. Jo, pues esker mila uniz, gogotxu nintzen elkarrizketa hau egiteko. Eta denei bai, disfrutatu pila bat. Mila esker. Eta lekuko aldaketa, eta gure korrikako bertze klasiko vintage bat, zepetuak ere vintage dire. Eta mantxo-mantxorai. Bale, eta erran bezala gurekin korrikako partaide klasiko bat, Fantxike dena, txalo bero bat, ongi etorri Fantxikekoek, korrikara. Esker mile, lekuko hartzeagatik, korrikan parte hartzeagatik, edizioro bezala. Aspalditik, zenbat urte ja, korrikako kilometro uste? 10 edizio.
40 urte, korrika guztiek. Hoiz ediziotakoa da, petoi. Ja, ez du patzen. Hau ere aspaldikoa da, bertze hau ameka ez? Ameka garrena, ameka. Pantxiken ere! Pantxiken ere! Haupa Pantxiken! Esker mile euskara ibultzau matiagatik. Eta gero eguneroko bultzara edoike oidan garrantzitsuena eta. Tito, mantxo, presi gabe. Jipi-txapa, jipi-txapa! Añozko egun bat ez datera ginen portutik Mazta mile kolore du bandera jarritazutik Ematek eta arroken jarraitu arren gertutik Donostia bordatzen aritu Izan gaitezen bi urri, izan gaitezen biraka Batxe bat egia jarri zegun sentia Ikanda bela zabalduta eta auzolanari tiraka Zer daramagu mundu berri baten mapa Izan gaitezen pirata Belak Jipi-txapa, jipi-txapa! Jipi-txapa, jipi-txapa! Haupa Pantxiken! Zabaldu ditugu, batu ditugu indarrak lotu Gure gara eta askaritzaduna marrak Batu ditugu indarrak Hemen galdetzen dute porroetan norbaitek zapel bat harpatu duen. Norbaitek harpatu du zapel bat? Batu ditugu indarrak Ez? Mundu berri baten mapa Da hortxe, otxondoko kuneten baten dituzten. Guazi Pantxike, guazi! Goiti eskuek Pantxike, haupa zuek, haupa! Pantxike eta gainerakoek ere goitintzatuko eskuek, Oide. Haupa, eta lekuko ere bai doike goiti. Zatoz zabaldu gaitezen itxaso berrietara Zatoz itxatxi eta bizikletak lasterka, hori modalitate berriek horretan. Bizikleta eskuten eta lasterka. Ondoren gero eta gehiago gara Izan gaitezen biurri, izan gaitezen pirata Partxe bat begian jarri zaigun sentiari kanta Belak zabalduta eta auzolanari tiraka Jipi-txapa, jipi-txapa! Jipi-txapa, jipi-txapa! Opa! Belak zabaldu ditugu Antxe hau itxasuan eratzen Itxaso baino entzatez duen lasterka igual. Mikel bizitako da. Gaur Baioina, korrika, Lapurdi saltuko da horretik ordu ez zutera. Ordu pare batera. Eta zazpi herrialdia eta gero, Bilbon akituko da helduen irekian. Lekuko aterratzetik abetu zen, eta zenbat mile eta mile persona bastu duten eskutik eskura elkarri. Gero eta hundiagoa derratu zen, eta gero eta hundiagoa izan daiela ere, euskaran erabilera eta euskara baitatzen duen jendea. Hau pasu! Pantxiken gaina badutu lako kolekzio bat, Beto kolekzioa. Batu duzu eskaparatia Namen daude. Jipi-txapa, jipi-txapa! Hau pazuek! Zabaldu ditugu, batu ditugu indarrak lotu Gure gara eta askaritzak unamarrak berak Azte irribarrea! Hola, hola! Zabaldu ditugu, batu ditugu indarrak lotu Gure gara eta batu ditugu indarrak Mundu berri baten bapa Jipi-txapa, jipi-txapa! Jipi-txapa, jipi-txapa! Hor, eskutan eramaki duen bizikleta horrek laudo zala duzerren du, Korrikako laugarren kilometrotik heldu dela, edo nola? Atarratzetik heldu da bizikleta igual, laugarren kilometrotik. Jipi-txapa, jipi-txapa! Guazti dutxono behiti! Amaia eta Laura abilek, Maldabetik nola sartu diren. Goizero irrifarra Norbaitek kantatu nahi bali madu mikrofona betu ere. Nekea eta negarra Alboan, alboan Egunak mendea, dirudi ordea Zorionak kartzela, bihurtu zorrela
dap-dap, elkarriekin dap-dap, airean goaz, zuk nirekin dap-dap. Bueno, hemen iritsi gara, utzitugu fantxikogok eta hemen dugu Zigako herrikoak, bai? Kontatu pixke, zeinak hartu behar du lekukoa? Nik hemen ikusten dut, etzazula urrutian, bai, etorri eta lekuko hartu behar duzula. Bertzela nerviak non utzi behar duzu. Zer zaude hola pixket urduri? Pixke bat, esperoan gaude, aiagateko. Urduri eta ilusioakin. Ilusioakin, bai, beti. Boa, ze pollita. Eta zuek ze ikusten ditut hemen aurra gaur alde egin dutela eskolatik, ez? Bai, hartuko lasterkeiteko gaur, piper, eskolan. Bueno, zuek zorionez, ja, balduzo Maldabeiti. Ez zuzen Maldabeiti egin behar. Bueno. Eta Maldabeiti eta guraldi ona. Bai. Eta gero-gerokoak. Bai. Pues ongi pasaguna eta disfrutatu, bai? Esker mile. Venga, zoi, Tipi txapa! Eta lekuko aldaketa. Esker mile mantxike, eta ongi etorri, Zigatarre! Baina nire izan Erritik urrun, alere korrikako lekuko eramaten hementxe, zitxo, opa zuek, tipi txapa! Tipi txapa! Macho, tranqui, ez da eskapatuko. Zigan ere! Kolosala izango da. Laztu eta dap-dap, elkarrekin Kaso autoekin favore. Eta horretan daudenekin gehiago. nik zurekin dap-dap, kolosala izango da. Tipi txapa! Aupa Ziga! Bagazti mantxo, Maldabiti, Otxondon beiti. Alkatea ez duzu ekarri gaur. Bertze izea, mikrofonatik zerbait azkari Tipi txapa! Bueno, eta zigez hartu dena oraia, basaburuak aziko zozoek hemen dago, Berroetarrek badireo, anistarrak ere bai, zigatarrak ere bai, almendozarri, zara. Ez da almendozarri. Bueno. Eta upa Zigako eskola. Eskola txikie hortxe, jotake. Opa Ziga. Tipi txapa! Opa Ziga. Eta Zigako eskolan ere gaur besta dute doike. Gainerako Baztako herrietako eskoletan bestela. Zigan ere! Zigaurren ere! Aupa zuen! Eta hementxe, Zigatarrekin batera, Baztandarra txirrindularitza taldeko kideak ere dugu. Orduen hoiei ere bertze txalo bero bat, kaskoakin bizikletak eskutean, horiek dira Baztandarrakoak. Eta esker mile aurten ere korrikakin bat iteagatik. Gaur lasterka bizikletak utzite. Baina sasoia Baztandarrakoak. Sartu favorez banat. Tipi txapa! Opa Baztandarra! Salto bat imarko dugu, Venga, va! Denak beiti!
Bagita iru salto! Aupa zuen! Malda beti aizuetan da salto, Eta sexuaren desera ikuntza asmatu dute. Arritmian bikote, aipazen mirazle bi. Denbora hauek ez dikinuen eskatu, gaur lasterkaiteko. Igual bizken presko xago. Jipi japa, jipi japa! Bastandarra, Bastandarra, Bueno, kasu autoekin hemen nahi dire, nola nahi pasten. Ez dakit kontrolatzen dut, baina. Jipi japa, jipi japa! Aupa Bastandarra! Kasu autoekin, kasu karabana honekin. Norvegiako karabanak pentsatuko du. Hauek nola tazi. Hauek zehari diren. Lekuko aintzinera, favorez! Haupa zigakoak berriz ere, aintziner, gora zuek. Eta lekuko aldaketa, Eskermile ziga eta Bastandarra. Eta ongi etorri Erratzuarrei, Erratzuko lehendabiziko kilometroa, hemen 1386a. Erratzu beti bezala, 2 kilometro azken urtetan bezala. Erratzuko herri egaztia, guraso elkartea, eta Etxeleberte elkartea, lauen artean, kilometroak. Eta hortxe, Begoña eta Maribel, lekuko eskuten, korrikan lekukoa, beraiek euskara transmititu dute maitasun osoz, eta lekukoa ere holaxe direra maten. Txalo bero bat, Begoña eta Maribelen dako, haupa zuek, jipi japa, jipi japa! Jipi japa, jipi japa! Guazingo xego joan, haupa zuek. Lokalitu ote du kantu eder hori. Tranqui, tranqui. Aldapeko sagarraren, adarraren, Haupa Xabi! punjaren, Jipi japa, jipi japa! zegoen kantari. Autoak pasten nahi dire, kasu. Txirurirura, lokalitu ote du kantu eder hori. Erratzun ere! Erratzun ere! Lokalitu ote du kantu eder hori. Sagarra yo de la sagarra yo de la sagarra yo de la yo de la Aupa Xabita Maider. yo de la sagarra yo de la sagarra yo de la yo de la yo sagarra yo de la sagarra yo de la sagarra yo de la yo de la yo de la sagarra yo de la sagarra yo de la sagarra yo de la Jipi japa, jipi japa! Jipi japa, jipi japa! Eta erratzuko alkateak ere eraman barko du lekukoa, ez? Bai, ikusi dut. Guazte mantxo. Solaren zolan, hili bat badago bera. Gora erratzu euskaldune! Txiruriruri, Haupa zuen! txirurirura, nok bilduko Jipi japa, jipi japa! salmantori. Jipi japa, jipi japa! Txirurirura, Haupa bon! nok bilduko Erratzun ere! salmantori. Erratzun ere! Azkaraten ere! Utxiden ere! Larretan ere! Iñarbilen ere! Iñarbegin ere! Kostapolon ere! Haupa zuen! Takita guztien batatzen duten. Bai, urritzaten ere! Urritzaten doik euskara. Gainerakoetan ere bai. Apa kunku. Eta badugu korrikako tradizio bat kunku ez dakit bakiztu, baina alkatean batiz zerbait erran behar zetan du. Orde nahi ez duen.
Segi dezagun Baztanen, Erratzun eta inguru guztietan ere euskararen alde. Aupago, aupa Euskal Herria! Jipi japa, jipi japa! Jipi japa, jipi japa! Erratzune! Erratzune! Eren sugeren itzala, Santa Grazitikan, Zarra Kastelura, eta rigoraren auzolan eredua, eskutik eskura, hori ere bagara. Sorgin baten azken kanta itoizko kaletan, zergar euskara beraz bagara, Maixux eta Erramunen herrian. Maitasun eskutiz baten bide luzea, Siberutikan mendebaldera. Jipi japa, jipi japa! Jipi japa, jipi japa! Apa zuek! Arranuaren egaldia lumadi berriaz. Eta bueno, hemen Erratzuko kilometrotan egalera, hori zapen titibet, orain hemen gurekin ez daude, baino egoera normal batean hemen egonen lirateken Jon eta Xabi Kastelenako. Haupa beraiek, txalo beroa berenako, nobaitetik uste nahiko dire. Larruzera ikitako milaka txola, Jipi japa, jipi japa! hor da gure gogoa. Ezkerraldeko aeka saretuz lurra, Artzai gazte bat kontu zarretan, Barinako bidane baskaran. Maitasun eskutiz baten bide luzea, Siberutikan mendebaldera. Robota martxan eta bolsara martxan. Fandango berri bat bezala, Haupa zuen! Bidaia berri baten bila. Jipi japa, jipi japa! Jipi japa, jipi japa! Haupa Erratzuko gehiago! Guraso elkarteko kideak ebentxe! Iker Marisota Joseba! Lasterka tope! Eta erran bezala, Erratzuko 2 kilometroak gaztiak herrie guraso elkartea eta Txelebert elkartean eskuti. Jipi japa, jipi japa! Jipi japa, jipi japa! Haupa zuen! Joseba ere sasoiko, Niri ilusio berezia izan da Joseba Lasterka guztiak ere, Gerrea. Haupa zuen! Mendebaldera, Junkeraren fandango berri Haupa bat Mariso! bezala, Goitire kupo! berri baten bila. Eta haupa Iker ere! Esakan ere bizara Iker ere! Arranuaren egaldia lumadi berriaz. Rimua patu dute hiru hauek, Zerbatao gaztetan, Jipi japa, jipi japa! Jipi japa, jipi japa! Guazen, guazen! Venga, Maia, hartu lekukoa, venga! Venga! Maia eta Katxani hartu lekukoa hartu. Oida! Esku lekukoa, eskoera mingai! Zer da Erratzu eskoa gai gabe? Zerri tristia izan litzateke. Haupa, Katxani eta Maia! Jipi japa, jipi japa! Jipi japa, jipi japa! Bueno, Erratzuko argazkiera imarko dugu saltoan argazki, Ja, argazkileak emesa golaik. Vale, orduen, gainerako kilometroetan bezala, batzuk egon zaten zinegotan. Dena jautziko gara, 20 makurtuko gara, eta 20 bat bita iru! Haupa zuen! Sasien gainetik euskara, baina beti antzinen! Sasiek batzen azkio dute bidean omitzetan trabak, baina euskaldune buru horrak omen gara. Askide korrika guztia, epa!
ideal bat, baina bihontzak rol euskeraz oiuka. Vale, izan dugu Iberian eroketak eta dena ongi. Jipi japa, jipi japa! Jipi japa, jipi japa! Haupa zuen! Ez ziztuen Arixo nola biti hemen. Burdaztu bireño, ez zer? Dena beiti da, burdaztu bire. Guazen! Errezen ituzten sorginen erratzagu dauzkagu. Errezen ituzten sorginen harima ez da galdu. Errezen ituzten sorginen irrifarra garagu. Jipi txapa, jipi txapa! Guazen entzinet, mantxo, baina segur. Aio! Jipi txapa, jipi txapa! Jipi txapa, jipi txapa! Fantxiko gogotzitugu, anizkoak, denak, eta ja gaude portutik beiti. Ligerni zer gize, ze gazte asamblada ez, hemen, gustora gozaldu duze, eta orain esperuan. Ba, zer gize elegante. Baina gaztea gara, baina ez pentsa bendi beiti garrona moldatzen garen, Bai, doike ongi, guraldi ederrunekin. Doike. Bai, behinen dugu. Ze hemen ere multzo pollita bilduzate, falta duzen horbait edo hemen zaudete bai, zaudetena? Bai, falta dire lau bat edo uste dut, eta elkartu gara lapaitza eta bastango gazte esamblada. Eta gustora. Bai. Zer sentitzen duzu kontatu? Pues urtero ez da, nerviostue. Nerviostuek, ilusioak ez? Bai, hau ez da ilusio ez da galtzen, lau urtetan bezala bizitzen da, igual. Nik batu eta honiz gehiago, eta hartan datzut igual bizitzen dela. Bueno, zenbat bildu du batzate, zenbat uste duzu urtorri batzatela gaur lan eguna, gaur zaila zen unate hemen egotea, baina hala ere etorri zarete. Bueno, ba, jendia libre zagona, bertzatzu libre hartu dute, eta uste dut, ama hori ateo elkartuko gara, ez daki seguro, Bai. Jo, pues probestu eguna, bai, gustora ibili, eta gero-gerokoak. Bai. Venga, esker mila honitz. Erratzun ere, berroetan ere, anizen ere. Haupa zuek eta lekuko aldaketa, erratzuko herritarretatik, Baztango gazta asambladara, eta lapaitza ere bai, Malerrekakoak ere bai, hor daude. Ongi etorri gaztiak Baztango eta Malerrekako gaztiak, ongi etorri korrikara, haupa zuek, jipi japa, jipi japa! Jipi japa, jipi japa! Asamblea ere! Asamblea ere! Doike asamblea euskara. Zapaitza eta eskutik eskura. Lekukoa bezala. Lierri ez da hor nozko kilometroan edo. Piper. Eta intzan ere gauzko? Haupa zuek! Jipi japa, jipi japa! Jipi japa, jipi japa! Guazi mantxo, erki gazita! Zertarako da gehiago, euskaraz eta kitau! Zertarako da gehiago, euskaraz eta kitau! Hortxe, lapaitzako ekarri dakute, pankarta ederra ere, eratu dute mentxe kolore pixke emateko txondoko errepideai. Kolorea jaztuek ere ematen diozuen. Hau pekin ere. Eta Arin, eta Koadilla, Xabiertze, hau pasue.
Jipi japa, jipi japa. Jipi japa, jipi japa. La paisa nere. Asamblea nere. Malerreka nere. Noike malerreka eta bastante euskara. Bertzek ez dakigu kasik solasian. Euskara solastu beharko gara, doike. Jipi txapa, jipi txapa! Goiti, goiti lekukoa. Goidek. Gozatu zuen kilometroaz. Denbora ederra, paraje ederrak. Jende majua inguruen. Zer eskatzen alda gehiago? Elierni, zer eskatzen alda gehiago? Haupa zuek, haupa egin eta usuri. Jipi txapa, jipi txapa! Haupa, barrekarrak unera jotan ibiltzen gara beldur gabe. Eta bertizaranak bat, beti malerreka, baina bertizaranak. Zeharkatu azten Narbatzen ere duzu? Aurkituz erantzun Narbatzen pipen. Baina txontan ere paraje derra lasterkaiteko mandabiti goxua. Amaieratik hasi Musika ona mentxe, iro ederra. Itxasu alde batean, mendi ebertzean. Euskaldunek erdien. Goazen entzinero. Heldu da korrika xaretara. Bastan utzi. Eta xaretan sartuko gara Urdazubiko lurretan. Eta hemendik minuto batzutara Urdazubin sartuko da korrika. Historia lehendabiziko aldiz, hoi ere. Gaur Gartzain eta Urdazubik estrenalia. Erabaki dugu hemendik bi urtera Lekauzen ere sartuko den. Eta Ordolozen aurritzetan sartu da. Jipi japa, jipi japa! Aurkituz Jipi japa, jipi japa! Zaiena Nik lasterkainen nuke zuekin lierri baino adinek ez datuzte. Gazte asamblea. Amaieratik hasi dena aldatzeko gezi Gora asamblea euskaldunek eta gazte euskaldunek. Zune etorkizune! Haupa zuek, ze koloria hemen behiti! Kigarrie! Haupa zuek! Traba guzien gainetik. Gazte eta euskaldunik zendia ez baita beti erresa, beti aintzine. Aintzinetik eta gero zeiko xoben. Eta gazte asambladetatik Bastandarren biltzarra elkartera pastuko gara. Hortxe dagoia Bastandarren biltzarrako kide bat egia prest, leku batzeko. Baina bertze bat zugeio. Eta ongietorri Bastandarren biltzarra. Eskermile da paitza, eskermile Bastango gazte asamblada. Eta Bastandarren biltzarra, elkartean da lekukoa, goiti bihotza, goiti euskera. Eta Bastandarren biltzarra, aurten zeunetan izanen da. Hogei. Uztailaren 19 Bastandarren biltzarra, eliztongo. Haupa zuek, antolatzen ibiltzen zatena. Guztena, eguztien hon ematen ez zuzeleko. Ez eta. Bueno, zuek hemen Bastandarren biltzarra beti bezala euskararen alde. Horrela gustu ematen du. Zer gizio, gozatu zaizua gaurko eguna unat etortzea, gaur ez laneko eguna nola maldatu zate? Bueno, pues atragara lanetik hartu dugu tartetxo bat korrikaiteko eta listo, eta gero vuelta. Eta vuelta, zuek ere, zuen lana egiten duzu urtean zehar, Bastandarren biltzarran, orain zaudete jende bila, hor beti bezala eskatzen ea jende animetzen den, eta zuek hemen ere zuen laguntza jartzen. Hola gustu ematen du, kontatu zerbait beti zaudetela leku guztitan.
Bueno, hoixen, jasi gara prestaketa lanetan pixket, eta uztailera beire ere hoixen martxan, eta beti eskatzen da jendea batez ere urtetik urtera mugitzeko eta jende berri ere animatzeko antolatzera Euskaran alde eta gure herriengatik zerbait iteko. Bai. Pues hemendik ez, korrikaren egunetik ere animatuko dugu jendea egunetatik aparte ere Baztandaren Biltzarran lan egitea. Bueno, eskribila honitz eta ongi pasa, bai? Venga, jo. Eta ez beti lan eskertuen. Baina Baztandarren Biltzarra zerbait izanen balimada, beste euskalduna izanen da. Eta molestatzen dionak, bertze besta batera gamarko du. Hau paztue, Baztandarren ere! Baztandarren ere! Baztandarren ere! Oide! Jipi japa, jipi japa! Jipi japa, jipi japa! Eta ja urdazu ben gaude. Dugu Baztan, eta nik uste hau ja urdazu bidela. Baina Baztandarren Biltzarra hementxe, 820, zintzo, edizio oro bezala, kilometroa eta jak lekuko eskute. Goazin entzine mantxo. Bate dirurik gabe gabiltz, bate dirurik gabe gabiltz. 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 Berroetakoak, errantzukoak. Nubaitekoak gehiagoak bizitzaten, Aizkundarrik bada? Arraiozar bada, bat sori. Nora ezean galduz kontrola, puta semiak eure jabe. Nora besoak eutxia izora, nora biderik galdu gabe. Denon etorkizunaren jabe diren udezekinen azkilokoak ebazteko. Hola ezin da bizi nahi gaituzte denak ito, aizkora eta iztoa banitu. Belar txarrak moztuko nitun, bakelik lortzelik adezin da. Lapurra egin nituzke hilda. Bate dirurik gabe gabiltz, bate dirurik gabe gabiltz. Bate dirurik gabe gabiltz, bate dirurik gabe gabiltz. Bate dirurik gabe gabiltz, bate dirurik gabe gabiltz. Bate dirurik gabe gabiltz, Jipi japa, jipi japa! Jipi japa, jipi japa! Lega uztarrak ere badire. Bere buruen hartzaindartza duten erizondarrak ere bai. Naiz eta erizondokoak izan. Es antes la gente que los bancos. Jipi japa, jipi japa! Apa zuen! Apa que te quiebra? Pues quiebra. Kajalin gainera, azte buruen egon da, azkoiti azpeitik azterketan entrenatzen korrikarako. Es antes la gente que los bancos. Informazio privilegiatua dugu hemen, korrikan da. Aize, ez? Lekuko egabe, aizeago. Bueno, korrikak imetea errezago, Irona. Nos engañaron con palabras de serpientes, nos dominaron con sus drogas repelentes, nos controlaron con sus perros que nos sienten, y ahora nos queda despertar. Bate dirurik gabe gabiltz, bate dirurik gabe gabiltz. Bate dirurik gabe gabiltz, bate dirurik gabe gabiltz. Oiek, izten buska. Bate dirurik gabe Jipi japa, jipi japa! Bate dirurik gabe gabiltz, bate dirurik gabe gabiltz. Mancho, tranqui, estar eskapatu. Asistezko furgoneta y frenoak berozte maio. ¿Dónde está el puto dinero, hijos de puta sinvergüenzas? Bankia, Es antes la gente que los bancos. Vale, orai sartu behar gara urdaztu bialdeko bidestu batera, orden furgoneta hau pixketa intzinetu beharko da. Maniobratu beharko duelako bidean sartzeko, zuek segizuen rimoan, lekuko aldaketa inen duzue, autokonekuko